Emango jo hasiera eta hau egitarra gozoa izan den bezala autokudeatua izango da, zen hemen agertuko den jendea eta hemengo batzuk izen mantzutelako daude hemen, bai tailerretakoak eta bai zuek gaur. Orduan hau da autoantolaketan egindako zerbait eta berdin izango da. Orduan ordenagailu batean sartu dutenak aurkezpena hementxe do. Bestela HDMI bidez entxufatu halko da, bakoitza bere gailua. Eta listo, baina lehenengo eta hasi baino lehen, har batzuk hori bai. 10 minutu, 15 galderekin, bai. Ni gongo naiz hemen gertu, toke bat emateko, 10 minutu pasaia eta gero pixka eta pixka berandukatzen badugu ere, berdin du, bai, baina ez pasa, bai. Bestela, beste leku batzutan rugby jokalari batzuk erabiltzen dituzte, guk ez ditugu erabiliko, bai. Hori lehenengo oharra, eta bigarrena, hemen espazio hau lehen aurkezu izu, esan dizu eskerrak eman nahi genizkiela, eta Diana pixka kontatuko du Irikilabse zertan datzan, eta zuei ere pixkat hori komunikatzeko. Eskerrik asko. Bueno, hau espazioain polita, eta gozoa Irikilabs da, hiri laborategi bat. Eta hau zer da, bueno, azkenean da, laborategi hitza denok buruan dekoguna, esperimentatzeko. Baina gauza da, zer gertatzen da, edozein hiritarren eskutan jartzen dituzunean baliabideak. Eta hor, gertatzen dena da nahiko kuriosoa. Eta bakoitzak bere buruan interpretazio oso ezberdin egiten du. Guk azkenean nahi duguna da, edonorra osartzea gauzak eitzera. Eta orduan bilatzen ditugu atzakiak. Atzakiak izan daitezke, topaketa hau. Guretzat, zuek danak bertan izatea, da oso interesgarria. Zeren eta zarete eredu beste pertsona batzuentzako. Seguramente jende asko apuntatu da berri, ez gaituena inork ezagutzen, eta zozer ikasiko dago. Beste atzaki badiez lantegiak, beste atzaki badiez deialdiak. Eta atzaki guzti horiekin bakarrik lortu nahi duguna da, proiektuak garatzea, bertan. Gero ja hortik aurrera gertatuko dena, nor jakin. Baina hau da garaje bat bezalakoa. Eta guri ideia da hori, baliabide jartza zuen eskura. Zentzu hortan, bertan programatzaileen gabezia dugu. Batzuk animatu dira programatzen. Askotan olako espazioak asko nahazten dira eskuekin egin ditzazkegun gauzekin, elektronika, mekanika eta barrez. Baina biologoren bat bebai osartu daun etortzen, gauzak eitzera, eta programatzaile batzuk bebai makina hau egin dute. Orduan, nik gonbidatu nahi zaituztet bebai, zozer egiteko ideiaren bat baldin baduzue, lehen Javi Luengorekin bebai, Internet of Things, hor, kriston eremua dago, hausartu eta gure gana etorri eta bota zuen ardurak, bai? Ikusiko dugu zelan atzaki berriak bilatu, bai? Hori da dana, eskerrik asko, bai? Eskerrik asko, Diana. Bueno, hasiko gea lehenengo izlariarekin, ez zaituzte eta aurkezuko, Amaiari bai, zen lehenengoa da, Amaia Zerin, bai, Asko Fundaziokoa, baina beste guztiak, bere bakoitza bere burua, gure estiloan, gure egiten genuen hemen txatxakun irratian irratxaio bat, eta bakoitza bere burua aurkeztu zuen, hementxe berdin, bale? Venga, listo. Amaia, zuetxan da. Haupa, eskerrik asko. Etortzeagatik, Asko Fundaziotik nator, Gorkak esan duen moduan, eta bi proiektu azalduko dizkizuet labur-labur, 9 minututan, mintzatu eta klikasi. Biak dira software librearen bidez garatu izan ditugunak, eta bi egitasmoak behar zehatz batzuei erantzuna emateko sortu genituen. Publiko desberdinetara zuzenduta daude, eta teknologiaren ikuspegi soziala landu nahi izan genuen bi hauen artean. Mintzatu izango da lehenengoa. Mintzatu labur esateko euskaraz hitz egiten dugun tokiak zabaltzeko sarea da. Edonor parte har dezake, webguneko bertsioa eta mugikor eta tabletetarako aplikazioa sortu genuen, bai iOS eta bai Android sistema eragiletarako, eta helburua da guztion artean identifikatzea zein leku zehatzetan mintzatzen garen euskaraz. Horregatik, euskalduna da eta euskaraz parte hartzailea, kolaboratiboa, integratzailea,
praktikoa nahi dugun izatea, eta gero kontatuko dizuet nahi baduzu zein adibide zehatzetan lortu izan dan aukerak zabaltzea, eta librea eta zabala guztion artean elikatzen dugu, eta oso erraza da parte hartzea, intuitiboa da tresna bera, horrela egin nahi genuen noski ahalik eta erabiltzaile gehien eskutan jartzeko, eta helburua da alde batetik estres linguistikoa apurtzea, eta bai euskaldunak garenok edo euskalduntzen ari diren biztanleek ere, batez ere auzo eta herri handietan batzuk azaldu ziguten arazoak zituztela praktikatzeko orduan sartzen zirelako eguneroko adibidea, ez? Okindegira, tabernara, danadalakora, eta lehenengo hitza bai euskaraz, egunon, arratsaldeon, ez dakiz zer kaixo, eta gero, nahi dut, ai no, hablamen castellano, beraiek esaten askotan azaltzen ziguten, jo, muga hori gainditzea zaila da, batez ere, auzo eta hiri handietan. Eta orduan, iruditu zitzaigun tresna egokia izan zitekeela, muga hori apurtzeko, harremana sortzeko hiztunen artean, harreman berriak egiteko, aukerak zabaltzeko, eta bar. Orduan, hauek dira apurtzu bat mintzatuk dituen osagaiak, geokokapenaren bidez zabaltzen da noski, non zauden une bakoitzean euskaraz mintzaten, eta Solomo filosofia jarraitzen du, soziala da, lokala da, eta mobile da baita ere. Eta hau da, aplikazioa zabaltzen denean labur azaltzen duena ze hiru gauza egin daitezkeen. Etiketatzea lekuak, leku berriak aurkitzea, zure inguruan, lekuak aurkitzen ditu geolokalizazioaren bidez, eta harremanak egin. Webgunearen itxura horrelakoa da, alde batetik agertzen zaigu mapa erraldoi honetan, hurbildu daitekeen mapa horretan, zein leku zehatzak dauden alta emanda dagoeneko mintzatun, lekua ez badago edonork sor dezake leku berri bat, adibidez gaur goizean Irikilabs ez zegoen sortuta, eta sortu dut. Eta gero zutabe batean agertzen dan, azken lekuak zeintzuk diren, alta eman izan direnak, eta erabiltzaileak baita ere. Eta hau da aplikazioak daukan itxura, bai Android bertsioan eta bai iOS bertsioan. Zerbitzuak dira webgunea eta aplikazioa, eta erabilitako teknologiak, Debian sistema eragile moduan, MySQL, datu basetarako, PHP-a, eta aplikazioak egiteko natiboak erabili dira bai iOS eta bai Androiden, eta hauek dira erabilpen behar ezberdinei erantzuteko erabili izan ditugun bai liburutegiak eta abar. Mintzatu sortu genuenean, HTML eta CSS-ekin sortu genuen, garai hartan oraindik ez genuen erabili HTML5 eta CSS3, eta Google Maps erabili genuen hasiera batean erraztasunagatik une horretan lekuen kokapena hori egin ahal izateko, eta atzeko gestore moduan edo Clear erabili genuen. Clear da Irontech enpresak sortu zuen 2010ean, eta eduki mintzatuk daukan eduki guztien kudeak eta egiteko tresna da. Dana dago bilduta hor, eta garai hartan sortuta zeuden beste frameworkak ematen zituzten baliabideak eskaintzen zituen, orduan bereziki sortu zuten honetarako eta beste egitasmo askotarako. Eta horren kodea GitHuban askatuta dago. Eta une honetan, datu hauek ez daude oso gaur egunera arte eguneratutak, baina 1000 erabiltzaile inguru daude, 1200 eta piku leku sortuta, 2012an garatu genuen lehenengo bertsioa, 2014an bigarren bertsio bat,
Eta aurten beste garapen txikitxo bat egin dugu, AEK-ko mintzalagun eta berbalagun taldeen dinamizatzaileekin saioak egin izan ditugu tresna erabiltzen irakasteko eta erabilpenetarako ideiak bilatzeko, batez ere beraien taldeetako dinamiketan, praktikatu alizateko, kalera eramateko euskara, beraien eguneroko bizitzan aplikatzeko, eta saio batzuk antolatu izan ditugu beraiekin, eta beraiek eskatu ziguten nolabaiteko ikur berezi bat garatzea, mintzalagun eta berbalagun taldeak non biltzen diren ohikoetan, asteroko bileretan edo asteroko ekintzak burutzeko, non biltzen diren herriz-herri eta auzoz-auzo beraiek identifikatu ahal izateko. Donostiako egiako mintzalagun taldea biltzen da, ostegunetan leku honetan egiten da hau, asteartetan egiten dugu beste hau, eta leku zehatzetan denean identifikatu ahal izateko. Hori alde batetik, eta 2014 gamifikazio kutsua sartu nahi izan genion ere aplikazioari, eta orduan altxortxo batzuk daude aplikazioan izkutatuta, eta segun eta zenbat eta non egiten duzun kokatzea hor zaudela, aplikazioak berak botatzen dizkizu mezu motivante batzuk eta oparitxo digital batzuk. Demagun, euskaltegi batetara sartzen danean erabiltzailea lehenengoz, mesutxu bat botatzen dizu. Animo, euskara ikasten hasi zara, hauta bestea. 10 biderrez doanean aste berdinean, ez duzu kale egin, aurrera, ez dakize, horrelako mezuak, eta lekuei lotuta, badaude horrelako saritxo digital antzekoak, hori, sustatzeko apur bat erabiltzaileen arteko pikea eta erabilpen divertigarria. Eta bigarren egitasmoa, ondo noa, ez? Itotzen banaiz, bigarren egitasmoa klikasi da. Esan dizuedan moduan klikaziren publikoa beste bat da, eta hau hezkuntza arlora zuzenduta dago. Ikusi genuen gaur egun digitalizazioarekin ikastetxetan gero eta baliabide gehiago dago zorionez, arbela digitalak, Konekta 2.0 eta guzti horiek, eta ikastetxetan hainbat lan sortzen dira digitalean gaur egun. Talde guztiek elkarlanez sortzen dituzte eguneroko gaiei lotutako hainbat lan, eta lan horiek askotan geratzen dira taldearen barruan, ez dira ez da ikastetxearen barruan zabaltzen bez, eta Euskal Herriko hainbat ikastetxetan eta hainbat taldetan lan berdintsuak egiten ari dira etengabe. Eta esan genuen zergatik ez, plataforma bat sortu, lan guzti horiek guztion eskutara jarri ahal izateko, lan horiek hobetzeko guztion artean baita ere eta partekatzeko. Eta horretarako sortu genuen klikasi. Klikasik euskarazko baliabide digitalak biltzeko plataforma da, baina ez dira plataformaren barruan bere zerbitzarian gordetzen. Baizik eta zurgatu egiten du beste plataforma erabilpen orokorrekoak diren gaur egun guztiok erabiltzen ditugun beste plataforma batzuetako estekak hartzen ditu eta modu txukunean fitxa bat bezala erakusten ditu. Demagun eduki zehatz bat, matematiken inguruko eduki bat, osatu nahi dugula eduki hori, YouTubetik hartutako bideo batekin, Wikipediako referentzia batekin, Pinteresteko irudi batekin, Flickrren igotako eskema batekin, eta ez dakiz, klikazin egin izan duguna da, kanpoko referentzia guzti horiek batu eta edukia bat bera izatea eta hainbat baliabidetara jotzeko aukera izatea. Eta hauek dira bere ezaugarriak. Eta orduan trukatzeko eta partekatzeko tresna da, doakoa da, edonor sar daiteke, profil ezberdinak sortu genituen irakaslea, ikaslea eta edozein motatako sortzailea izan daiteke edukia partekatzen duena, bakoitzak baditu ahalmen eta eskubide batzuk, batez ere ikasle eta adingabekoen segurtasuna eta pribatutasuna bermatzeko,
eta sortzaileak onartzen dirare orokorrean, adibidez, zuetariko edonork igo dezakelako, ez dakiz zer programatzeko eskuliburu bat, edo gauzen interneta zelan egin hau eta bestea. Orduan ez dugun mugatu ere hezkuntza sistema egituratura. Eta baliabide aldetik hau da, ez dakite ondo ikusten den, pantaila txuria dalako, baina hau da berak edukiak igotzeko erakusten duen fitxa, karratutxu horietan bakarrik da sakatzea eta esteka sartzea, eta berak egiten du, enbebitu egiten du, eta plataforma bakoitzari ematen dio txukun erakusteko guitzeta edo sortzen du. Hau da horriaren itxura, kategoriaka ordenatuta dago, kategoria bakoitzak ere intuitibo izateko kolore batez identifikatuta dago, eta horrela oso argi ikusten da zein baliabide mota dan, eta ze ezaugarri dituen, ze adinetara zuzenduta dagoen, ze ikasgairako eta ze mailarako dana proposa, eta bar. Hau da, adibidez kategoria batetakoa, erabiltzailearen igo duenaren edo lehenengoz partekatu duenaren hor eskumako zutabean agertzen da nor dan berarekin hauek dira adibidez, kolore desberdinez identifikatzen dira eduki desberdinak, eta hemen ikusten da baliabide mota desberdinak direla, baina txukun agertzen direla fitxa horretan. Kasu honetan bideo batzan, hemen Pinteresteko irudi batzuk dira, orduan bera beste bideo bat, kapasa da erakusteko dagokion moduan. Eta kasu honetan eskerreko adibidean ikusten da fitxa oso bat nola egindan, goian dago Pinteresteko irudi bat eta gero bideo batzuk, eta bideoa sakatuta zuzenean joango litzateke iturrizko edo jatorrizko esteka horretara. Kasu honetan EITB-ko YouTube kanala uste dudala. Eta erabilitako teknologiari dagokionez, web mobile first filosofiarekin sortu genuen gure lehenengo egitasmoa izan zen, eta erabilitako programatzeko baliabideak mintzaturen antzekoak dira, kasu honetan bai HTML5 eta CSS3 erabili genuen, eta gero hainbat liburutegi eta beste baliabide batzuk ekarri ahal izateko eta sortu ahal izateko CSS horiek konpilatzea eta bar. Clear ere, Clear-pean dago, Clear da atzeko gestorea, kodea baita ere GitHub-ean askatuta dago, eta orain zabaltzeko prozesu horretan gaude, iaz ikastetxeekin eta berritze eguneekin egin genituen zenbait aurkezpen, zabaltzeko eta kontatzeko egitasmoaren ezaugarriak eta bar, eta zabalkunde horretan jarraitzen dugu. Eta, bukatu dut. Mila esker. Norbaite galderari balimaka? Listo. Eskerrik asko. Aurrengoa. Bueno, atzaldeon, proiektu hau ez da teknologikoa, duela 2 hilabete hasi ginen egindako liburu baten inguruan. Ke pasada sola, Olatz eta Iñaki ni naiz, idun artean egindako proiektua, eta lan banaketan gauz tokatu zain edia aurkezpena egitea. Olatz dabil ikastadoak ematen, orduan interesatzen bat zaizu ikastado bat, hitz egin Olatzekin. Liburua zoritxarrez ez dago irekia, momentuz, baina erabaki denun blog bat egitea, eta blog hortan dago liburuaren interesanteena, eta dira adiketak. Adiketa eginak,
Eta ikusten duzuen goian, hor daude kapitulu desberdinetako adiketak funtzionatzen dute. Eta proposatutako adiketak daude, eta nahiko genuke gune hau, pitoizaleen gune bihurtzea, egia esan, ideia asko daukagu, baina denbora gutxi, orduan, zuen laguntza ere ongi etorria izango da, eta momentuz, hemen zenbatek programatu du inoiz Python bitartez, asko altxatu. Bueno, ez dia edo gertu, ez diti gertu. Vale? Orduan momentuz, eta ideia hobeagoen bila, erronka batzuk jarri ditugu, orduan, jidan gaude, eta orduan daukagu bi aktuazio. Gaude hemen, eta abenduaren bostean, kabian Durangoko azokan, egingo dugu jakatoi moduko bat. Orduan Pythonen programatzen baduzue, ongi etorriak izango zarete, bitartean ikasten baduzue, beste lenguai bat edo baldin badakizue, ikastea jartzen bazarete ikasiko duzue, eta hori egingo dugu bigarren partea. Orduan, lehenengo partea gaurkoa, gaur jarri dugu goizean, hori WordPress hortan, erronka. Eta erronka da, niri suertatu zaidan erronka bat, planteatu zidaten lagun eskutuaren programa egitea. Gero esan didate, plataforma bat eginda dagoela, euskeraz eta hola, baina, erronka bada, benetan zer zertarako balio duen zerbait nahiko simplea da, eta orduan ideia da fitxati batean personen izena jarraita, eta zodiz, norbera nahi duen modua, zodiz, sortzea bakoitza zeini egin behar dion opari. Vale? Bueno, hori da, planteatu dugu egun hortadako soluzioak posta elektroniko bat dago, python.gmail.com, soluzioak onartzen ditugu, eta sari bat emango dugu, soluzio honenari, eta publikatuko dugu blogean. Eta abenduan, baldin bazatozte Durango da, Durango egingo dugu jakatoi bat, eta ordu nahi duguna da, hortan oinarrituta, robot bat egin mezua bidaltzeko, eta webgune bat montatu, dakit Doodle edo ezagutzen duzuen, pentsatzen dut eginda dagoen hori ere antzeko izango dela, nolabait erabiltzaileentzat, oain olentzedo dako igual garaiz iristen geha, ondo ateratzen bada, gijabien jarriko dugu eta zerbitzua jarriko dugu martxan. Zalantza badaukagu, ez dakit zei ditzi daukazuen, antolatzen duena jakin behar duen zerrenda osoa edo ez. Hori da, zalantza dioenez ez, baina oso funtsezkoa da, elbide elektronikoak ondo egotea, eta programa egin daiteke hori egiaztatzeko, baina hori komplikatzen da. Kontua ez badago atzetik persona bat akatzak detektatzeko. Bueno, esan bezala, ikastadoak ere, udan eman genuen ikastado bat, oain bukatu berri dugu beste ikastado bat, eta ikastadoak emateko pregaude eta pentsatzen ari garen, eta nahiko genuke, edo bukatzen denean, edo hola, liburua ere osatzeko, eta ja seguruena ez paperean eta hola, liburua da oinarriak eta aplikazioak. Eta aplikazioak egin dituguna dira internet, testuak, eta jokuak, joku simpleak. Eta adun pentsatzen ari ginen, igual kapitulu gehigarri batzuk egitea, eta igual ikastadoa, ez dakit, Python ekonomi ladientzat, edo Python psikologiako, estadistiketako, edo halako gauzak, eta kapitulu osagarriak, adibide osagarriak, eta alabada ikastado osagarriak. Baina, ideia gehiago edo beak edo badituzue, ongi etorriak izango dira, eta baten bat animatzen bada taldean sartzeko eta egunea dinamizatzeko eta hola, ongi etorria izango da. Elbide hori dago, python.eu@gmail.com, eta komunikaziorako egunean ere FAQ moduko bat egingo dugu, jendea liburuaren inguruan edo zalantza bidaltzen baditu edo hola,
hiru galdera jarritugu erantzunekin, eta, bueno, galdera interesanteak iristen badira, jarriko ditugu. Eta, bueno, erronkak ere pizkanak egingo dugu, baina oso zaila da, igual ez da formato honena ere, igual plataforma bat txapelketa moduko zerbait egiteko, edo antolatu daiteke, baina hortarako denbora ere behar da. Eta gero esatea, bueno, den aldetik, libre ez dago liburu bera, ariketa guztia bai, baina, bueno, den politika dela, liburua hasieran ez egotea libre, baina handik 2 urtetara libre jartzen dira, buduzkak deitzen da proiektua, gunea, eta hor daude informatikari buduzko 20 liburu, ikusten duzuenez lehenengo biduak. Bueno, begiratu dezakezue, lehenengo bidutan kapitulu bat dago libre, liburu nolabait salgai dagolako, eta ja, deskatalogat, orain momentu honetan liburu mota honek ez dauka bizitza luzea, orduan deskatalogatzen dira, eta digitalean jartzen dira libre. Eta uste dut hori zela kontatu nahi nuen. Bai, galdera informatikari ez garen entzat, zergatik izan behar geha pito izale. Zer du ezberdina beste programazio lenguaietatik ola simple, esplikatu da. Bai, bueno, izango da, azken urtetan unibertsitate gehien lehenengo kursorako hartu duten lenguaia. Orduan dauka alde batetik kode klinko eta oso irakurgarria da. Gaur egun liburua idazten, segudu hemen Python gu baino gehiago dakiten desente egongo dira, baina, bueno, divulgazioetako eta hola liburua egiten, gero eta gehiago ez da lehen bezala ikasten programatzera, lehen from the scratch, zerotik hasi behar zen programa egiten. Gaur egun egin behar dena da, bueno, hau segudena batek egin du, orduan bilatzea, eta orduan Pythonek daukana da oso liburutegi ahaltsuak, nola baita lerno gutxidekin esplotatu daitezkenak, bilatzeko erreza direnak, eta ulertzeko ere oso erreza direnak. Eta orduan, nik egin nun lagun eskutua dena, eta ateratzen da halako kode bat, eta ondo egiten baldin baduzu oso irakurgarria da. Listo? Esto norbait? Eskerrik asko Iñaki. Venga, hirugarrena. Kaixo, nire izena Igor Lekturia da, bera Maialen López de la Calle da, Eluyar Fundaziotik gatoz, eta, bueno, pizkatxo bat kontau gure dugu gure esperientzia eta zer itxen duen software libreen hizkuntza teknologiakin, zentratuta, gure tresna edo produktu baten gero. Hizkuntza teknologiak, informatika gehiago ezautzen daue, baina, nahasketa badau, hizkuntza teknologiak, lengoia naturalan prozesamendua, hizkuntza laitza, konputazionala, dana antzeko xamarra da, ez da, danak termino horren barruen sartzen die teknologia ezberdin asko, hiztegi elektronikoak, zuzentzaileak, bilatzaileak, iritzi erausketa, itzulpen automatikoa, hizketaren sorkuntza eta ezagutza, eta olako gauza pila bat. Gero eta presenti hauak dienak egunerokuen, ez da, ordenagailuetan erabili ditugu urte asko dela, baina gero eta gehiago telefonuetan eta webien,
enpresa aplikazioak bai gero eta gehiago integratzen dituzte olakoak, gaur egun kotxiak eta bai, ezta, dituzte hizkuntza teknologiak, ezta, esku gabe deitu ez dakin hori, telefonoz eta hola. Claro, autoetan konturatuko zineten olako auto bat daukotzuen, no? Neukez, baina normalien euskeraz ez dauela ulertzen, ezta, llamarra, no sekien, eta olako historiak esan behar dutzezu. Ze, bueno, euskeran dako hizkuntza teknologiak esan behar da, bueno, orokorrien edo kasu askotan, igual ez da zela beste batzuen mailan, ez da esan edo, normala da, baliabide gutxi hau ditugu, euskeraz eta hola ikertzeko, eta, pues, bueno, beste zailtasun batzu diela eta, bueno, ez dakit, itzulpen automatikoa edo adibidea jartziarren, pues, bueno, beste hizkuntza batzuendako, igual, hobeto daz. Alatabe, bueno, gauza askotan, ez dakit nik, ez da, zuzentzaileetan edo bilatzaileetan eta nahi bada, badau euskerazko hizkuntza teknologiak tresnak eta txukunak itxeko, baina, bueno, ohikuen erabiltzen duen tresnak, ez da, enpresek eta jarritxa etortzen dien tresnetan, pues, euskera ez da askotan presente egoten, ez da, esan duena, kotxien izen jotzezu aginduak euskera zemun, Googleen bilatu izin jain euskerara mugatuta, bueno, eta olako adibide pilo bat ditugu, ezta? Eta beste kasu batzuetan, naiz eta egon olako zerbitzu tresnak eta euskeraz edo euskera dakartenak, jente askotan ez daki dazenik be, eta zea, ezta? Edo, bueno, batzutan ez dutza inporta gaztelanez erabiltzia. Horreik arazuak eta pixka konpontzeko, bueno, teknologia hauen maila pixka hobetzeko, inbierdana da baliabidea gehiago esleitu, diru laguntzak, gure dana, jendea gehiago ezagututa erabiltzeko, ez dakit, kanpainak eta kontzientziazioa eta online leke, baina neurri baten, gure uste software libriak bai laguntzen dau, ez da, horretan. Bi pixkat norabidetan, batetik, euskerazko hizkuntza teknologiak eta libre izen ezkero, bueno, azkarra hau edo emun leike horietan evoluzioa, ez da, obera, duplizidadien, hau da, bi enpresak gauza berdina bakoitza beraldetik garatzen egotia bitau leike, eta bebai erresaua izeten da, sortzia tresnak edo produktuak eta zerbitzuak teknologia horiek erabiltzen dituztenak. Hori batetik, eta, bueno, hau da, euskarazko hizkuntza teknologia horreik eurak libre izen da, asko lagundu leike euren edapenien eta hobekuntza. Baina aldi berien, bestelako edozein software bera libre izetia horrek errestu itzen dau beraietan euskarazko teknologiak integratzia. Hori gertatzen da, software euskeraz egoteko bebai, enpresa batena bada edo privatibo bada, euskeraz egongo da, euskeraz jarriko da, bera nahi bada, librietan, edozeinek nahi bada itzultzen da euskera, berdin integragoik errexau, euskarazko hizkuntza teknologiak, software librean barruen, ezta. Bueno, horretaz gukola pentsetan dauelako eta elujarren eta komertzializatzen ditugun hizkuntza teknologia asko, ez da, asko die, isataldien eta garatzen dienak, edo elkarlanien eta holakoak, teknologia horietako askotan eta geupe libre jartzen ditugu, ez da. Bueno, adibidez, itzulpen automatikorako hor daun matxinopentra, isakin batera eta daukoena, bilakit, bilatzailea, bueno, eustagerretik eta tzailean berzino bat bebai daukagu hor liberauta, iritzi erausketarako Elisa plataforma, bueno, zuzentzaileetan bere gara izen Firefox OS-erako inako iztegi zen oinarritxutago, iztegi maiztasunetan oinarritxutago zuzentzaile bat, edo Homespelen iztegisak eta be libre daz, Euskal Bar, ez da elujarrek berez garatu dauen zerbait, lehenautik datorren iniziatiba hola kolektiboa da, baina gaur egun elujarrek kudeatzen dauena. Hauek die, guk ditugun oinarrizko tresnetako batzuk. Hizkuntza teknologietako oinarrizko tresnetako batzuk, software libre bezala jarri ditugunak. Eta hau ez gain, baditugu ja beste maila bateko aplikazio edo zerbitzu edo webguneak, hoien adibide bat da ondare bideak, ontsa pixkat Maialenek azalduko dutzuena. Bueno, kaixo, ondare bideak izan da, Donostia 2016 diruz lagundutako proiektu bat, eta bertan, elkarlarian ibili gara
bai Eusko Media Fundazioakin eta Euskal Unibertsitateko Informatika Fakultateko isa ikerketa taldiakin. Proiektu honen helburu nagusi izan da Donostialdeko edo Gipuzkoako ondare digitala erakusteko museo digital bat moduko bat sortzia. Baina, nahi duna, Euskal Ondarearen bilduma erraldoi bat, ero biltegi erraldoi bat, baino gehiago izango dan plataforma bat nahi izan du sortu, erabiltzaileari ondare hau erabiltzeko eta interpretatzeko modu desberdinak eskainiz, eta erabiltzailea beha ondare aukeratutako eduki horretan ziar gidatzeko estrategiak ero aplikatuta. Eta bestalde, bai, nahi izan du plataforma bat, herritarran parte hartzailea sustatuko dauena, sortzia. Izan be, museo digital honen erondare bideaken oinarria dira erakusketa digitalak. Egongo dira hainbat aditu, sortuko hauenak gai baten inguruko erakusketa digitalak, ez da? Eta erabiltzaileak algo dau, erakusketa horrek ikusi, eztabaidatu, botatu, guztek izakon ala ez, olako gauzak, baina baita erabiltzaileak aukiko hau, erabiltzaile arrunt batek aukiko aukera, beak bere erakusketa digital propioak sortzeko ere bai. Hornitzaile desberdinen, hemen astu esatia, museo digitala hau sortzeko, esan dut, hainbat saiatu garela aliketa hornitzaile gehien nen ondarea leku berdinean biltzen, bai gai desberdinak jorratzen dauenak, formatu desberdinetan dauzenak, testuak, argazkiak, audioak, soinuak, eta ez dakitzen asketa esaten, eta erabiltzaileak algo dau erabili hornitzaile jatorri desberdinetako item kulturalak bere ibilbidea sortzeko, baina baika sistemara algo dauigo, ikusten badau ez dauela, ero beak bere item kultural propioak ere algo dau sistemara gehiu. Plataforman bere ondarea integratuta dako hornitzaileak, baik aukiko aukera plataforma erabilika ondare hori osatzeko, ero editatzeko, azkenean, metadatuak dira, utxak dauzen hainbat metadatu, eta editatzeko aukera ematen da, eta baika hornitzaileak aditu gisa parte hartzeko plataforman. Hola nahi duna da lortu hornitzaileak kasuan kasu nahi dauen ondare digital hori biztaratzea, ero ikusgarritasuna ematea momentuan, irixan ospatzen da bien ekitaldi kultural batekin lotutako ondarea balin badako hornitzaile horrek, hori biztaratzeko, dibez aldau sortu ibilbide digital bat, eta eguneko ibilbide moduan proposatu. Eta, ikusiko da hasiera pantailan, orduan, ikusgarritasuna muguzako nahi dauen ondare horri. Ondarea biltzeko, kasuan kasu hornitzaile baikotzan kasua aztertu behar izan du, bizkate eurokortziarren, ero automatikuen izan den prozesua aipatziarren, bai egisa da gehixenak dakoila, oai protokoloa erabilika, beren ondarearen metadatuak libre, xurgatzeko, eta gainera, normalian egoten dira formatu estandar horreikan, EDM, ero DC. EDM da DC baino berri xaua, suposatzen da danak EDM eruntz junbiarko ziala, baina, gero praktikan, ez da, hola, asko kondiokan DC dako, eta ze pasatzen da. Bizen artean, DC-ek eremuen balioak malguagoak dira. EDM da zurrunaua. Adibideo jartziarren mota, ez, lehen aipatu du. EDM-ek dako 5 mota posible eta vokabulario hori bakarrik alda erabili mota metadatuaren zat. Sound, image, eta giziz, Dublinkore
malguago da, eta naiz da, proposatzen da, niztegi kontrolatu bat erabiltzea, ba, bueno, testu librea sartzen da. Orduan, ba, gero hori kudeatzeko automatikoki eta abar, ba, bueno, ez da hain erresa. Eta, bueno, hainbat bihurketa lan eta gauzatxo egin behar izan du. Bueno, teknologiari dagokionez, bueno, ba, da oinarrian da Django proiektu bat, datu basea MySQLen dauena, eta badako bilaketa bat, eta horren motorea da Solar bat. Horrez gain, bueno, librea dan beste hizkuntza teknologia batzuk ere integratu dira plataforman, ba, adibidez, bueno, eleaniztasunaren arazoari ero aurreikeko, ze, bueno, edukiak hizkuntza desberdinetan dauz, eta ezin du... bai, zeituan. Edukiak, bueno, ezin du danak hizkuntza guztietara itzuli, ze 4 hizkuntza hartu du kontutan, euskera, gaztelania, inglesa eta frantsesa. Baina baina izan duna da, bentsat bermatu, erozein dala be, zure kontsultaren hizkuntza, ba, sistemako beste hizkuntza guztietako edukia ere bilatu ahal izatia. Orduan, ba, bueno, aplikatu du ba, hizkuntza arteko bilaketa. Gero bestalde, item kulturalen deskribapena aberasteko ero, erabili du wikifikazioa, ero, bueno, izan garatutako wikifikatzaile bat, eta honek iken dauena da, bueno, adibidez, ba, testuan, ez, hau dana automatikoki, automatikoki selekzionau termino, ero, bueno, entitate esanguratsuak testu horretan, eta lotu Wikipediarekin. Eta, bueno, ba, igual simple emoten dago, baina badako zailtasunak adibidez kasu honetan, ba, horrez, testua badoi aurrera, eta Euskal Herriko iparraldeko, zein hegoaldeko, ba, bueno, ba, horri iparraldeko, ero hegoaldeko, ze iparralde eta ze hegoalde. Kasu honetan jakin biozu, Euskal Herriko iparraldeari, ero hegoaldeari erreferentziatzen da biela testuan. Eta, bueno, hori da arazotako bat, ambigotasun bat, baina, bueno, badoz hain bat, eta, ba, bueno, librea da, bai, hori gafen dago. Eta azkenik, bebai, ba, bueno, ibilbideak entzuteko ero aukera ere gehitu du, Elbiarren garatutako web to radio izeneko tresna bat gehituta, eta, bueno, honek erabiltzen da, hau laben, bueno, AOTTSA, eta, bueno, da, beste implementazioa. Eta, bueno, ontxe momentutxo baten plataforma erakutziko zuet, baina horren aurretik, nahi dutela pixka zuei animau plataforma erabiltzera. Ze, bueno, azkenian, ba hori, lehen esan duten moduan, ba, biltegi erraldoi bat moduan ez gelditzeko, ba, bueno, behar berrezkoa da, bai, adituak, ba, bueno, ibilbide interesgarriak eta hola sortzea, baina zuek be, ba, animau, sartu, ikusi sortuta dauzen ibilbideak, ba, botau, eta zuek, balimako zeola gai bat asko interesek izatzune, ba, eskertuko baika zuen ibilbideak gustora irakurriko ditu. Eta, bueno, GitHuben dau kode guztia. Bueno, ba, logea bengo nien momentu baten. Zenbaki batzukin, ikusi geike... Bueno, hemen hasierako pantailan ikusi geike gaur egungo bueno, egoera erozein dan museo digital honena. Dakugu, ba, bueno, 400.000 eroitem kultural, 22 bilbide sortuta dauz, eta... Ui, inglesez dau. Eta 31 ero hornitzaiek hartzen dago parteia plataforman. Itemak ero ibilbidea kontsultatzeko hainbat bide dauz. Ba,
adibidez, bueno, hemen zenbaki honekin jota, ero goiko, hemen ez dut ondo ikusten, bueno, hor, hemen sartu algara zuzenian item eta adibidez, eta bertan hartuko dira gaur egun sisteman dauzen item kultural guztiak, eta, bueno, albo baten dauz filtroak, ero, zure bilaketa, bueno, zehazteko. Baina, bueno, bide hola logikoenera izango da, bueno, zure gai horri, buruan dakotzun gai horri buruzko itemak bilatzea, eta imaginau, bueno, sortuko zuet, ibilbide bat ero zela sortuko geben. Eta, imaginau euskal kanten inguruko ibilbide bat sortu nahi dula, bueno, idatziko euskal sistema aztesatzu proposatzen zure bilaketakin lotu eta euleizken itemak, kantak. Eta ikusten duzue, horrintzaile desberdinen adiala, aukeratuko kontsultaren hizkuntza, eta, bilatu. Ikusten duzuen moduan, euskal kantak euskeraz indot galdera, baina adibidez lehenengua, ikusten da, la canción vasca topau dauela, euskeraz ez dauen eduki bat. Hortarako, dokumentuak indexatzerakoan itzultzen dira, eta abar. Gehitzen dut, nahi duten, adibidez, hau da, bigarrena inglesezkoa. Gehitzen dut, lan ere mura, nahi duten item kulturala. Aldot bebai aplikau hemen filtroak, adibidez, irudiak bakarrik ikusteko. Gehiukot pare bat. Hau eta hau. Hemen, jongo da gehitzen. Bat ez da gehiu. Jesus, tot ondo joten. Hori gehiu eta hau. Bale, hori da, bi aldez ezin da gehiu. Jesus. Bueno. Eta gehiu eta. Bai. Ero audioak dianak. Adibidez, hause. Hola, ero beste bilaketa bat be ingeik tartian, eta ez dut galtzen lan eremuko itemak. Bez batzak, adibidez. Hauxe. Eta hau. Eta hola jongo naiz, nahi duten item guztiak horre nire lan eremura egitzen. Behin nahi duten guztiak dakotena, sorti bulbidea. Jaukot behera. Nahi dutena jetxi. Eta hasiko nahi orden bat ematen, ni buruan dakoten orden hoi. Gainera arrastrauta. Nahi duten lekuan jarri. Hola. Eta hori, zure interpretazioa, zergatik aukeratu duzun item zehatz hori, algo zu esplikau zure narrazio bat eman da, esatik aukeratu duzun, erozein gauza, o dakitzuna item kultural horri buruz, eta bar. Eta markatu. Eta gero gorde botoia inda, hainbat metadatu eskatuko zatzu, erozein azkar-azkar erozein gauza idatzikot, FF. Eta gorde. Gero, algot ikusi, sortu duten ibilbidea hemen, nire ibilbidetan, hemen dau. Ero, hemen ibilbidea jota azkena izango da, eta bar. Eta, badauz hainbat ibilbide interesgarria sortuta, eta, nabigatzea oso horretxa da. Takit. Erozein. Hauxe. Hemen hartuko da ibilbidearen biztarokor bat, algote, ikusi, ero zuzenian jun erozinetara. Aziratik azten banaiz, hemen deskurapen orokor bat, itemaren ezaugarriak eta bar, eta aurrera ero atzera jun ibilbidean ziar. Beti algotik ikusi nun hauen, eta horrez gain, hori lehen zen dutena horria entzun, eta egiten entzun guan, azten da
bueno, irakurtzen, ero TTS-a, ero martxan, bueno. Eta, bueno, alna izola jarri ordenadore parian, eta gero urrengoa jungoa, eta, bueno, historio bat kontatuko ordenadoriak. Eta, bueno, uste dut azkar esan da, bueno, gauza gehiago doz, baina hori da. Pasa bi naiz ez? Bai. Galderatxo azkarrik norbaitek? Txoin. Orokorrean, Elujarren, zein da gehien erabiltzen dezuten programazio lenguai o teknologia? Gehien erabilian. Segun eta zedendako garatu behar duzun, baina hola web ingurunerako eta Django nintzen dugu, isa dana gaur egun. Mugikorretarako eta inbier bada, hori xe, ja dago kixona, ez? Java edo Titanium eta hola erabiltzen dugu, baina ez da egit. Ja, oinarrizko tresnak eta dienien, batzutan betokatzen da C eta beste gauza batzuk, baina orokorrin esango nuke, edo zein tresna eta alba da Python eta webunietako alba da Django. Hau Django neta inja dugu. Bai, edukiei dagokionez, 260.000 item, zein da item moien lizentzia edo, hau da, baldin badaude abestiak suposatzen dute zirela guztiak libre izango, eta beraz proiektu osoa da libre edo nola egiten da? Baikotzak dako bere lizentzia, item baikotzak. Saiatu gara alik eta gehienak libreak izaten ero dako Creative Commons bat. Baina, bueno, hor metadatuetan, ero, bueno, hemen item maren argazkiaren azpian beti agertuko da lizentzia. Kasu honetan, Creative Commonsen, oie, ez dut kontrolatzen lizentzia asko. Baina hori jadator, hornitzaileak, beak, ja mugatu dozku itemaren lizentzia zein izango dan. Edukiak, baina hemen guk metadatuak xurgatu du. Bai, eta hori OAI Open Archive Initiative hori protokolo hori erabilita hornitzaileak libre dakoi metadatuak. Orduan metadatuak aldozu erabili. Guztia, titulua, irudia, deskribapena, hori ulertzen donik ez da hola. Ba, esan, igual ez dakit. Irudia dibidez ez? Bueno, irudia ez, baina metadatua, bai, zuk aldozu metadatu hori hartu? Ez, depende. Bai. Metadatua baldin bada partitura bat ez? Bai. Ez, bestela edo zeinek egin dezake musika. Beste baten abesti hartuta. Bai, item horren irudia, partituraren irudia, plataforman dagoena, bai. Hor dagoen lizentziaren arabera, da kasudanetan ez, partitura bea ez, eta partituran idatzika dagoen abestia ere ez da. Hori ja, baikotzak, autore baikotzak, baina irudia argazki bat partitura horrena eta hemen dagoena, metadatu gisa, onstak izan zeken horrekin. Nik ulertzotena, igual konfunditan hau, ez neben lepua jarriko, baina nik uste dutola dela. Baina, bueno, igual gero debate bat ingik, ero, bat emate balin baki ziur, zela dan, esan leke. Listo, venga ba, aurrekoa. Join. Ez zuzea. Bainakazu, bai ez? Da. Zein da? Vale, bueno, arratsaldeon. Ni Jon Turrias naiz, Biantik kooperatibakoa, eta kooperatiba horretan, bueno, garapena egiten dugu, eta baita ere, ni neu abokatua naiz, teknologia berrietan aditua edo.
Eta, bueno, nik itzein behar nun e-commerceari buruz, baina aurrekoa pixka bat ere badakite nola dan, orduan, a ber, kontua da, eske 10 minutu badira, bueno, a ber, motze ingo dut, kontua da, jabetza intelektuala, babesten duela autorea. Eta autorea berez, lehendabiziko artikuluan jasaten du, presumitu egiten dela autorea dela bakarrik obra egiteagatik. Gero demostratu behar da autorea den edo ez. Hortarako, badibidez, timestamp baten bitartez edo hasarekin jakin dezakegu noiz egin zen obra bat digitalki. Orduan, metadatoak ikusi beharko dugu zenolako nolabaiteko ondorioak dituen. Eta orduan, irudia ziurrenik ez baldin badu Creative Commons lizentzia batean jarri autorea eta lizentzia hori ere ikusi beharko genuke nolakoa den. Gauza bada da, saleroskedeak adibidez baimentzea eta beste bada hezkuntzarako baimentzea. Osea, lizentzia ere Creative Commons oso ezberdinak dira. Ikusi beharko genuke ze lizentzia motaren aurrean gauden. Labur bilduz. Pixka bat asaltzeko, osea, jun gaitezke luzerago, baina pixka bat hori. Galdera baldin dauzkazue arlo hontan, galdetu lasai, osea, niri berin zait. Jabetza intelektuala, nahi duzuena. Orduan, bueno, nik itzein behar nun, noni buruz, eta berez da, bueno, baldin badaukagu, merkataritza elektroniko bat, webgune bat, alegia, eta zerbitzuak eskaintzen baldin baditugu, aplikatzen zaigun legea da LSSI, CE. Ley de Servicios de la Sociedad de la Información y el Comercio Electrónico gazteleraz. Orduan, lege hori berez non aplikatzen da. Enpresa batean, entitateetan, barkatu, eske unibertsitatean ohituta nago eta beti galdetzen diete ikasleei, baina egiten badizkizue galdera da pixkate era erretorikoan. Orduan, kontua da, nolabait elkarte bat egongo litzateke behartuta betetzera lege hau. Deitzen zaio ere izen orde bat zeukan zela interneteko legea. 2002 garren urtekoa da, Osea, 14 urte ditu ja. Eta hori nolabait niri begarria egiten zaitzen bakarrik aplikatzen zaio lukroa edo irabazi asmoak duenari, bai? Orduan, teorian, elkarte bati ez zaio aplikatzen. Aktibitate ekonomikoa izan dezake, baina ez zaio aplikatzen, bai? Ez daukalako lukro asmorik. Orduan, ari gara hizketan enpresei buruz, oroar, bai? Fundazioak ere kanpoan daude. Aktibitate ekonomikoa egiten dute, baina ez dute lukro asmorik. Karo, gero daukagu Fundación Telefónica, adibidez. Tardon hor, karo, eso duzu, bai, hauek ez dute dirua irabazten, horrekin, baina zer egin bitartez egiten duten guzti hori, bueno, hori beste gai bat da. Baina, bueno, kontua da, hau aplikagarria dela enpresa guztiei, bai? Gure webgunea, esate baterako Talaio zen webgunea, adibidez, kooperatiba, hor euki beharko genuke ohar legal bat, bai? Bai Talaios, bai Biantik, bai edozein enpresa. Euki behar du ohar legal bat eta hor jarri behar dira zeintzu diren baldintzak. Jabetza intelektualarekiko, bai? Erabiltzailei ere ezarri nolabaiteko eskubideak, baina baita ere obligazioak, bai? Bete beharrak. Esan, haizu, nire webgunean sartzen bazara eta ez dakiz zer egiten baduzu, zu izango zara arduradun. Baina batez ere legeak esaten duen lehendabiziko gauza da jarri beharko dugula gure identifikazioa, hau da, enpresaren identifikazioa. Hori da, ohar legaletan jartzen dena beti ere, bai, badakizue, jartzen da normalean eta esartzen da, lehendabizi, kooperatibaren izena, bueno, kooperatiba de enpresa, gurea kooperatiba denez, kooperatiba esango dugu, kooperatiba, helbidea, zenbaki fiskala, eta gero baita ere harremanetarako hainbat eta zenbait datu. Zerri aplikatzen zaio lege hau? Balde batetik, merkataritza elektronikoa jarduten duten enpresa guztiei, bestalde zarean emandako kontratazioak edo ematen diren beste batzuei, publizitate eta informazioa eta bitartekari zerbitzuei. Zeintzuk dira bitartekari zerbitzuak? Hau da bai dela galdera, Adibide bat, ez? Google, bitartekari zerbitzu bada, adibidez. Haude pilo bat, adibide pilo bat. Hoiei aplikatzen zaio lege hau, bai?
Publizitatea eta informazioa, Google ere, bai? Zergatik ez? Osea, Google sartzen da beti, bai? Hori da, bai? Todo Dios. Todo Dios, aktibitate ekonomikoa baldin badauka, irabazi asmoarekin, bai? Eta hau da lege bat estatu mailakoa. Egia da, direktiba batetik datorrela, zuzenbidean, zuzenbidea transversala da, bai? Orain sartuko naiz horrekin. Denbora ondo, bai? Nahiko azkar noa, zen txapa asko sartu nahi dut, eta, orduan kontua, baina, egin nahi dut, era erosoan edo. Kontua da, direktiba bat dago, legea garatzen da, direktiba garatuz, bai? Osea, legea garatzen duena da direktiba bat. Lege hori aplikatzen da estatu mailan, bai? Hau aplikatzen da Espainiar estatuan. Orduan, enpresa bat da gara, jarduera ekonomiko bat baldin daukagu, eta irabazi asmoa baldin badaukagu, aplikagarria zaigu, bai? Orduan, zer egin behar dugu? Ohar legal bat eduki. Gero badaude beste lega batzuk, datuak babesteko legea, ez dakiz, badaude lege pilo bat, aplikagarriak izango direnak ere. Bai, ere. Osea, horregatik esate dut, zuzenbidea transversala dela. LSS-ia betetzea ez du esan nahi ez ditudanik bete behar beste lege batzuk. Bai? Zapatak saltzen baditut online, bai? Lei de komerzio minorista ere bete beharko dut. Bai? Osea, ez dut beteko bakarrik lege hau. Hau da gauza bat. Adibidez, 22. artikuluan debekatzen du spama. Ez dakit spama egiten duzuen, baina spama debekatuta dago, ez baldin badiozu, baimen askatu bezeroari. Edo bezeroa nahi duzun 3. hori, bai? Eskatu behar dugu baimena, adibidez, emailak bidaltzeko. Eskatu behar dugu baimena, bere datuak, pertsonalak badira ere, zen orduan aplikatuko zaigu datuak besteko legedia, bai? Baina kasu hontan, aplikatzen den legea da LSS-ia, bai? Spamarekiko diot. Orduan, aplikatzen da webgunetan edo aplikazioetan ere bai? Osea, esan dut, aplikazioetan ere aplikagarria izango litzateke? Bai, ez? Como dice el público. Bai, aplikagarria zaie ere aplikazioei, bai? Osea, mugikorretako aplikazioetan ere aplikagarria da lege hau. Hortaz, ohar legal bat egon behar da Google Playen, iTunesen edo nahi dugun plataforman, bai? Egon behar da derrigorrez ohar legala. Edo bestela, bideratzea esteka baten bitartez gure webgunera. Eta hor, ohar legalera. Orduan, ohar legala behar da beti, eta hor jarriko dira hainbat baldintza. Alde batetik aipatutakoa, identifikazioa lehendabizikoa. Ezagutzen duzu zer gertatu zaion Borrelli? Josep Borrelli, ez? Estafatu omen dute, bai, ez? Komentatuko dut. Estafatu egin dute 50.000 euro hasieran, eta gero beste 100. Guztira, 150.000. Nola? Tipoa hasi zen nabigatzen, eta, tipoa da ingenieroa, badakizue, Gontzela Alderdi Sozialistaren ministerioan, eta, izan ditu kargu potenteak, sekretarioa ere izan zen, alderdian. Kontua da, teorian ez dela inozoa, baina, teorian. Horan, sartu zen tipoa nabigatzen, eta ez dakit nola bukatu zuen webgune batean, eta nahi zuen kriston inbertsio egin, eta diru asko irabazi. Orduan, hasi zan beraiekin harremanetan, eta esan zuen, nahi dut inbertitu diru bat, ez dakit zer, eta orduan ikusi zuen, sedea zeukatela Londresen. Baina kuriositatez, hitz egiten zuenean beraiekin, telefonoa zen frantziakoa, eta frantsesez egiten zuten. Orduan, tipoa, hau arraroa da, baina, tira, aurrera goaz. Oso jatorrak dira, informazioa eta hola ematen diate, eman omen zioten ere kurtso bat, orduan tipo esan zuen, 50.000 euro. Gauzak ondo joan ziren, eta beste 1.000 euro sartu zituen. Orduan, kontua da, nola jakin enpresa bat fidagarria den edo ez, esate baterako, gauza hauetan. Lehendabiziko gauza egingo genukena da, begiratu ohar legala eta ikusi ze informazioan dagoen hor. Gero, ingenieritza soziala erabili eta da, bilatu Googleen edo nahi dugun bilatzailean aber zer esaten den enpresa horri buruz. Baina lehenengo gauza egingo genukena da hori, ohar legala begiratu. Hor daukagu zifa. Zifarekin ja joan gaitezke bilaketa sakonagoak egitea. Eta gero baita ere daukagu aukera merkataritza erregistrora kontsulta bat egiteko, aukera.
eta CNMV-ra. Bai, lehen aipatu du gifi.netekoa, CNMV da enkargatzen dena ere lizentziai buruz zeratan. Internet adibidez zerbitzua eskaintzeko CNMV-ra jo behar dugu. Lehen zen CMT, baina lehen da CNMV. Orduan, CNMV-en ere bazeukan aukera galdetzeko. Galdetu du ondoren. Hori da berak esaten duna, Josep Borrelek. Orduan, bueno, egia esan niri arraro egiten zait horrelako pertsona bat, nolabait horrelako tontakeri batean erortzea, ez? Osa, 50.000 euro dira. Nik erosten ditudanean zapatilla batzuk gauza guzti hau egiten ditut, eta segurtagiria begiratu goian, ea kointziditzen duen edo ez, HTTPS daukan edo ez, hori segurtagiria begiratu, ez dakizte, egiten ditut gauza horiek. 50.000 euro inbertitzeko hori eta biderra malau, ez? Osa, baina, bueno, tipuak ez zuen omen egin. Orduan, azkenean, nik nahi duana pixkate helarazi, denbora gutxi daukadalako, da, lege hau, interneteko legea esaten zaiola, aplikagarri delako bakarrik era elektronikoan eskaintzen diren zerbitzu eta produktuei, bai? Baina baude, esan bezala, beste lege pilo bat, bai? Funtseskoa da, aipatutakoa, ohar legala, identifikatzea, zeintzu diren baldintzak. Atzera botatzeko edo eskubidea, bai? Derecho de desistimiento ditzen zaiona. Hori aldatu eginda, kontsumidorearen legearekiko, 2014ean aldatu zen, eta 7 egunetatik 14 egunetara pasa gara, bai? Horrek esan nahi duena da, vale. Horrek esan nahi duena da, ditugula 14 egun nahi badugu produktua bueltatzeko, bai? Eta ez dugu arrazonamendurik eman behar, osea, nahi dugulako, bueltatu eta listo, bai? Gure eskubidea da. Hori ez du LSSia jasotzen, baizik eta kontsumitzaileen legeak. Orduan ikusi beharko dugu, ze zerbitzu mota ematen ditugun gure webunean. Baina hori dena ohar legalean jasoko da, bai? Orduan, nolabait lege hau LSSia oso basikoa da gauza askotan, oso oinarri txikiak jartzen ditu, baina gero kontutan eduki behar duguna beti ere da zerbitzuak interneten bitartez eskaintzen ditugunean, eta internet da dena, dia aplikazioak eta webuneak, jarduera ekonomikoa egiten dugun, bai? Ez da gauza bera saltzea zapatak edo janaria, bai? Gauzak usteltzen direlako, janaria usteltzen delako, eta gauzak ez, bai? Alde horretatik adibidez. Orduan, hori dena kontutan eduki behar dugu webunean jartzen dugunean ohar legalean. Nolabait, azkenean kontutan eduki behar duguna da, LSSiarekiko da, jarduera ekonomikoa egiten badugu, eta irabazi asmoa baldin baukagu, eta kooperatibak ere sartzen dira hor, naiz eta funtsa soziala ere daukagun, nolabait, baina hor gaude, olako zerak bete behar ditugu, bai? Orduan, ohar legalean zer jarri beharko genuke? Identifikazioa lehendabiziko gauza. Bigarrena, non kontaktatu dezaketen bezeroak gurekin, bai? Jarri beharko genuke baita ere zeintzu diren baldintza orokorrak kontratatzeko. Zeintzu diren baita ere, bidalketak egiten badira, moduak bidaltzeko, itzultzeko gauzak. Zeintzu diren eskubideak baita ere, bezeroenak, nolabait aurrera egiteko. Eta bar, bai? Osa, azkenean, bete behar ditugu baldintza pilo bat ohar legalean, bai? Eta gutxi gora bera, hori zen aipatu nahi nuena. Azpimarratu hori, aplikazioetan ere, hau bete behar dugula. Eta gero aparte daukagu kukien politika, badakit hori ez duzuela bat ere gustoko, de facto gainera ez da betetzen inoiz, zeren normalean kukia aplikatzen da eta gero ja ateratzen zaizu abisua, orduan ja da como contradicción in terminis, ezin duzu bete legea kukia aktibatu denean ja aldez aurretik, bai? Zer esaten duena legea da, jaso behar duzula onarpena datu pertsonalak kudeatzeko kukia aktibatu baino lehen, eta kukia normalean aktibatzen da aldez aurretik. Orduan, hori ere bete beharko genuke, eta pribatutasun politika bat ere sartu webunean, bai? Baina hori ez da LSSia, LSSia bakarrik ohar legalean, bai? Hori zen, gutxi gora era. Legedi hau aplikatu beharko leuke
Espainian finkatutako enpresa batek, ulertzen dut. Osea, AliExpressi ezin diot eskatu hori betetzeko. Txinan osaini reklamatzen dio Londreseko horri borrelei paluepatu dion horrei osaini reklamatzen dio CNMV-en eskatuko lehike registrua kanpoko entidade batena? Hori da, esaten den moduan, la madre del cordero. Osea, azkenean hor daukagu gai bat, eta da, legea transversala da, bueno, esparru juridikoa transversala da, horregatik esaten nuen, lege pilo bat sartu daitezkela, era transversalean gure webgunean, eta aplikatu eta bete barko ditugu, baina jakin barko dugu ere zein den gure esparru geografikoa. Nora bideratzen dugu gure zerbitzua? Frantziara, frantsesez daukagu webgunea, non daukagu gure sedea? Frantzian edo hemen. Eta horren arabera, eta kontratua, non gauzatzen den, perfekzionatu esaten da, non perfekzionatzen den kontratu hori, horren arabera, jakingo dugu ze lege aplikatzen den. Dena den kasu honetan, LSSI aplikagarria da direktiba batetik, esan nahi dut, direktiba batetik garatutako legea dela. Orduan, Frantzian, Europar Batasunean oroar, ditugu lege antzekoak Europar Batasuneko hainbat estatuetan, bai? Esate baterako, erresuma batuan badago horrelako lege bat. Bai, esan nahi dut, Borrell, bazeukan aukera Zimbabuen ja, bueno, ziurrenik lehenengo dago Europar Batasunean, orduan ja fijoz daukatela horrelako lege bat, eta horregatik gero, ere biligara lehenan solasean nolabait, bueno, eztabaidatzen jabetza intelektualari buruz, nola megaupload eta kasu horietan, ez, deskarga, webgune horietan, nola eman diren, hainbat tokitan eta askotan erabili izan da, edo erabilgarria izan da, Nueva Zelanda edo horrelako estatuak jarri hor sedea, hor ez dagolako horrelako legerik. Eta orduan ekiditzen dugu arazo juridiko guzti hau. Osea, azkenean internet, odeia ez da existitzen, hori denok badakigu. Odeia ez da existitzen, bai? Zerbitzariak dira eta zerbitzariak jakin behar dugu non dauden. Orduan, zerbitzu eta zerbitzariak jakin da non dauden eta nondik prestatzen diren, orduan badakigu ze lege aplikatzen den. Gutxi gora bera. Ikusi beharko genuke non perfekzionatzen den kontratua. Bai, non gauzatzen den kontratua. Ta zer da perfekzionatzea kontratua? Barkatu, eske hau da. Ba, da ordainketa askotan hartzen da iritzi bezala, bueno, iritzi baino hartzen da irizpide bezala non ordaintzen den zerbitzua. Ordainketa egiten bada, Zimbabue, esan duzu, Zimbabuen, eta zerbitzua handikan prestatzen bada eta ordainketa han eman bada, hangoa da. Beste batzutan gertatzen da antzekoa, osea, kontrakoa, da. Nora bideratu diozu zerbitzua? Gazteleraz jarri duzu webunea? Orduan ulertu daiteke aplikagarria dela LSSI-a, bai? Kasun kasu ikusi beharko genuke nola den zehazki kasu hori, osea, zer jartzen duen, nola bideratu zen zerbitzua, eta bar, bai? Lehen esan duzu 14 egun zeudela itzultzeko. Desistimiento. Berdina da norbanakoentzako eta enpresentzako? Hori da bakarrik kontsumo legera. Osea, kontsumo legeak arautzen duen aldaketa berria da, 2014 urtekoa, eta enpresak ez dira inoiz kontsumitzailetzat hartzen. Kontsumitzaileak dira pertsona fisikoak. Orduan, nik adibide hori jarri dizuet, hori, saltzen baditugu produktuak, adibidez lakari, saltzen ditugula produktuak, orain prestatuko dituzte orain notarrak eguberrietan, bakizue, eskaerak egin, hor bota dietzea bat. Bueno, eskaera hori egiterakoan, zu jakin behar duzu, badituzula 14 egun. Eta hau oso importantea da, ikusten duzuenean adibidez. Urte beteko garantia, edo 7 eguneko atzera botatzeko eskubide hau, desistimiento, legearen kontra doaz. Hortaz ez dira legezkoak, bai? Oinarrizko irizpide bat da, 1255 artikulan jasotzen dena kode zibilean. Ezin da kontratu bat, lege baten kontra, edo orden moralaren kontra eta printzipio orokorren kontra jun. Berdin diozu ze jartzen duzun kontratu batean, 3 gauza horien kontra baldin badoa, ez du balio. Askotan jartzen dute, kotxe bat erosi nahi duzu eta esate dizute urte beteko garantia, bigarren eskukoa ere, hori ez da legezkoa.
ez badin baduzu adosten bestearekin, hori aukera adosteko pertsona partikularra bada, baina ez nezertuko. Nahi duana da, nolabait esan, ikusi behar ditugula kasuak eta gero beti buruan izan legearen kontra ezin dela joan kontratu bat. Askatasuna daukago adosteko nahi dugun alderdiak, baina beti ere legearen kontra ez baldin badoaz. Desestimiento bi aste. Eta soilik kontsumitzaileak, pertsona fisikoak, ez enpresak. Bueno, eskerrik asko Jon. Arratsaldeon, Asier Iturralde naiz, Iametza eta argia.eusen lan aiteet, eta begoan papeloia tokatu zait, Jonen ondoren hitz egitea zaila da, ze oso izlari hona. Eta orduan, saiatuko naiz alegina egiten. Nire hizketako gaia izango da, hitzaldiaren gaia izango da Zekaditor, webgunetako testu editore libre bada, bere plugin ekosistema, eta Iametzan argiarentzat garatu genuen HTML5 audio plugina. Suposatze dut Zekaditor ezagutuko duzuela, nahiko gaur bertan wifi.neten aurkezpenean agertu irabili dugun formularioan bertan bazegoen Zekaditorren editore bat. Nik uste oso erabilia dela. Hau eta Tini MCE dela uste dut beste haula gehien erabiltzeana. Eta duela 13 urte sortu zuten, orduzkiroztik izan ditu ez dakit zenbat milioi deskarga, baino oso erabilia da. Eta azkenean da, LibreFreeze writer edo antzeko zerbait, azkenean what you see is what you get, edo estil hortako zuk idatzi ezakezu testu prozesatzaile bat baliz bezala, eta berak bihurtze du HTML-ean. Eta azkenean erabiltzaile bat HTML-az eta CSS-az eta ez dakienarentzat aukera ematen diot eduki konplexuagoak sortzeko. Orduan, esan bezala 2003an sortu zuten, izena dator sortzailean izenetikan, eta hasiera batean zen FCK editor, baina gero aldatu entzuten pixkat zabaltzen hasi zanean eta azkenean FCK faken antza handia dauka. Eta orduan jende hasitzaien zaten hobe duzu aldatu eta orduan bihurtu zuten CK editor. Lizentzia software librea da, lizentzia hirukoitz batekin banatze da, GPL-ren 3. bertsioa, LGPL-ren 3. bertsioa eta Mozillaren public license. Gero, garapen eredua. Hasiera-hasieratik software librea da, eta 3. bertsioatik aurrera hasi ziren Open Development Effort edo deitzi dutenarekin. Idea zen komunitatea eta erabiltzaileak parte izatea garapenaren diseinua eta erabakiak hartzerakoan. Baina hasiera batean kompetentziaren beldur ziren eta erabaki bereen ustez garrantzitsua ziren edo erabakigarriak izango ziren ezaugarri batzuk ezkutuan garatu zituzten eta gero publiko egin zituzten. Baina gero, momentu honetan erabileran dagoena 4. bertsioa da eta ari dira garatzen 5. Eta orduan erabaki zuten ezaugarri guztien diseinua publikoa izango zela. Ja etzela egongo sekreturik edo zerarik, eta proiektuaren 5. bertsioaren garapenan erabaki guztiak etartzen dituzte GitHubeko proiektu bateko isuetan. Hor eztabaidatzen dute eta hor erabakitze dute. Eztabaida guztia, erabiltzaile interfazea, erabiltzaile esperientzia, garapeneko erabaki teknikoa, ESS erabili edo kode estiloa, eta hor dirudinez hor eztabaidatzen dute guztia.
Eta gero, erabaki horietan, leku horretan erabakitako, oinarritutako erabakietan, garatzen dute Zeka Editor bost berria. Eta hori ere bai, nugandik ez dago, erabiltzeko moduan edo badago ez dago oso ondo guendik bukatuta, baina bueno, dagoen gaur egungo kodea dagoeneko erabilgarria da, hor dago, bentzak GitHubeko bilteki batean dago. Negozio eredua. Haurek atentzia dituzian, ze behire bilin izan, ze berez, honen atzean dago Zeka Source edo Source enpresa bat, eta azkenan behaien produktu nagusia doan da. Eta orduan, ez egite duten horren inguruan, bizi behar dute eta hortako dirua atera behar dute. Eta orduan, ikusi nire nuazan, bereien webunean begire bilita eta daukatela Zeka Editor Premium deitze duten proiektu bat, da Zeka Editor berdina da, baino eskaintze dute lizentzia jabedun bat, nahiago duten antzako dirutruk eta arreta teknikoa. Dago, Zeka Finder da Zeka Editorren beraiek sortutako fitxategin kudeaketarako bat zerbitzariaren aldean jartzeko. Zeka Editorren fitxategi bat igo nahi bauzu zerbitzarira eta Zeka Finderrek egite du zerbitzariko gestio hori edo. Doako bersioa da, mugatua da, erabili daiteke, nik bintzat oinarrezko erabilerako ez diot arazoik ikusten, baina nahi izan ezkero badaude hirugarrenek garatutako alternatiba libreak, adibidez Elfinder. Gero, formazio eskaintzen dute, bezeroaren behar eta egokitoko formazio saioak emate dituzte, garapen personalizatuak egite dituzte, norbaitek plugin bat edo zerbait nahi baldin badu, zein hobe, beraiek baino, ez beraien produktua da, beraiek dakite horri buruz, ikuskaritza proiektua, besten proiektutan, gomendioak eman eta barra dituzte, eta arreta teknikoa. Nahi duen antzako, ordainduta daukate zuzeneko harremana, garatzaileekin, eta oidan, beraien bizibidea, bizimodua hortik ateratze dute. Eta nahiz eta beraien produktu nagusia doan izan, asmatu dute horren inguruan eraikitzen diruturriak, nola lortu. Zer dan Zeka Editorreko plugin bat. Zeka Editorren azkenean dago oinarri edo kore bat, edala berez ez du ezer egiten. Bere kaxea ez du ezer egiten. Da funtzionalitate oinarrezkoa, gero horren gainean pluginen bidez garatzeko gainerako guztia. JavaScripteko API bada. Eta azkenean gero horren gainean eraikitzen dira pluginen bidez beste guztia. Lehen ikusi duen interfaze grafikoan, hor ikusten den guztia, botoi guztiak eta zea guztiak, erabilera, funtzionalidade guztiak dira pluginen bidez daude eginda. Plugina daudela alde guztietan. Azkenean dena da plugin bat. Kenduta kore hori, oinarrizko funtzionalidadea eskaintzen duena, gainerako guztia pluginak dira. Daukate pluginen gordailu bat edo web bat, biltzen dituena plugin guztiak. Atzo begiratu nuenean, 489 zeuden. Hor daude, doako pluginak eta ordainpekoak. Izan daiteke, kobratu daiteke plugin bategatik, nahi izan ezkero. Eta daude Zeka Editor taldeak garatuak, oinarrezko funtzionalidadea beraiek garatu dituzte, eta daude komunitateak garabatutako plugina behar berezietarako sortutakoak. Guzti horren zean, Zeka Builder, hau da, norbere beharretara egokitutako Zeka Editorren editore bat sortzeko tresna bat, hor 3 abiapuntu daude, oinarrizkoa, estandarra eta osoa, eta ja berak sortzeizu bilduma bat pluginena. Zebestela, instalatu daitezke banaka, baina askotan plugin bate dependentzia dauzka beste plugin batenak, eta horre beste batenak, eta horre beste batenak, eta azkenean eskuz instalatu daitezke, baina komplikatu daiteke gauza. Eta honena nik uste dela hau erabiltzea. Ze berak gestionatzen dizkizu dependentzia guztiak, eta instalatzen nahi badizu plugina, berak instalatzen dizkizu, berak plugin horre behar dituen beste gainerako plugin guztiak. Gero, aurten hasi ziren hilabeteko plugina deitu dioten egitasmo batekin, nabarmentzeko komunitateak edo beraiek sortutako plugin batzuk. Eta hor, lehenengoa da, automatikoki gordetzeko sortu dituzten edukiak, Leaflet Maps da, OpenStreetMapseko mapak txertatzeko webunetan, Quick Tablet taulak sortzen ditu, Word Count eta Chart Count dira, pluginek ez daukate zertan botoiak izan daitezke baita interfazia grafikoan agertzen diren beste dozen gauza. Adibidez honek beko
editorean beheko zatien esate izu zenbat hitz edo zenbat karaktere idatzi dituzun. Eta horrela, accessibility checker hau nahiko interesgarria da, esate izu sortu duzun edukia, irisgarritasun aldetik edo zaldetik ze akaz dituen, bai, irudiei espadizkizue alta jarri edo berak abixetu ite dizu, ze zuzendu berko zenuken. Gero bestea da, ikonoak sartzeko, eta hau da, abuztuko izan zen guk garatutako plugin bat, gero hitz egin guetoni buruz, eta irailekoa da kode editore bat, azkenean sartu ezakezu HTML, CSS, JavaScript, PHP, Python edo nahizuna, eta beak txertatzizu webean ja estilo txukun batekin. Eta txart da grafikoak sartzeko, azkenean ikusten da pixka danetik dagoela. Orduan, guk garatu genuen plugin bat HTML5 audioak webetan txertatzeko. Jatorrezko garapena arkia.eu zentzat izan zen, nahi zutena zen irrati libreak eta edukiak erabiltzeko lizentzia librekin uste dituzten irratien edukia txertatu argia.eu zen. Artikulu bat idazten nahi baziren da baldin bazegoen elkarrizketa interesgarri bat irrate batean, elkarrizketa hori ekarri alizatea zuzenean artikuluaren barruan txertatzeko. Eta orduan begira seginan, eta hor jartzeko ez dagoela, baina bazegoen plugin bat, baina zan bideo plugin bat hartu bideo bat txertatzeko, eta zuzenean aldatu eta audioa txertatzeko jarrita, baina nahiko aldrebesa zen. Eta deskargatzen zenuen, eta erroreak ematen zituen, sartu bertzen nuen kodera gauzak aldatu, funtzionatu alizateko, eta ala ere zen oso, eta azkenean erabaki zen berria sortzea, plugin berri bat sortzea, berez nahiko garapen sinplea zen, eta hobe iruditu zitegun zerotikan berri bat sortzea, bestea aldatzen hastea baino. Ze beste aukera izango litzake, kazetariek edo lanean ari denak, HTML-a zuzenean editatu, eta jartzea audio etiketa bateo, controls, berdin controls, SRC eta ze guzti hori txurro hori idaztea. Eta hori ez da praktikoa. Eta orduan, honena iruditu zitzaigun sortzea plugina. Azkenean da botoi bat, goiko irudion ikusten dena, eta botoi hortan klikatzean leiho bat irikitzea, eta leiho hortan sartu dezakezu audioan URL-a, edo nahiago izan ezkero, igo daiteke audioa zerbitzarira. Beste fitxa badago, zerbitzarira audio igotzeko. Eta gero aukera minimo batzu daude, audio erreproduzitzaile hori nahi dezun erdian, ezkerrean, eskuinean, nun lerrokatu nahi dezun, eta automatikaki erreproduzitzen nahi dezun edo ez. Eta gero hor daude bi adibide, lehenengoan erdian txertatuta dago, eta bestean eskuinean. Eta azkenean da, nahi duzun lekuan jarri dezakezu audio erreproduzitzaile bat. Ikus dezakezunez oso plugin simplea da, baina nola funtzionalitate utxune bat zegoen eduki du bere harrera ona izan du. 5.000 deskargatik gora izan ditu azkeneko hilabetetan, erabiltzaile beren hizkuntzetara itzuli dute, gero jarrita daukala, uste 5 edo 6 hizkuntzatan dago momentu honetan, publikoen genuen eta egunean bertan erabiltzaile batek ukranierazko itzulpen bat bidali zigun. Eta bera esan ilusio entzian, ikusten norbaitek erabiltze dula eta esan ilusio egin horrek. Eta gero ikusi, txio batzuk nire gitzan harrituta gelditu nintzen, eta hori ez diegu ordaindu eta ez erregin, baina izan behar dukela eredu plugin guztientzat, eta harrituta gelditu nintzen, oso plugin simplea da, ez dauka aparteko zerarik, eta oso ondo eginat, ez dakiz zer, harrituta egia zen. Eta niri ere ez diat ordaindu zekaritorreko, hemen abil propaganda egiten, baino. Eta lizentzia, GNU GPL3 lizentzia duen softwarea da, iturburu kodea GitHuben dago. Gero itzulpenak hasiera batean guk argitaratu genuen euskeraz, gazteleraz eta inglesez. Baina gero erabiltzaileak jondia itzultzen alemanera, errusierara, frantsesa eta ukrainierara. Hor behen agertzen da uste errusiera dela, baina ez nago guztiz seguru. Negozio eredua edo, hasiera batean pentsatu, doan jarriko dugu edo ordainduta. Azkenean erabak izan doa jartzea, azkenean da zekaditor asko erabiltzen dugu, egin nahi genion zekaditorren inguruan dagoen komunitate ere bai ekarpen bat, probetxu asko atera diogu, guk ere zerbait eman nahi genion, eta bestaldetik nahiz eta dirutan ez izan, marketing edo ikuspuntu komertzialetik badu, olako zerbait egitea badu irabazia, azkenean zabalkunde bat euki usare sozialetan, bezero esan dezakezu, zekaditor guk erabiltzen dugu, badakigu nola pluginak egin, hemen daukazu adibide bat, eman dezake joku alde hortatik, nahiz eta zuzenean diru sarrerarik ez izan, eman dezake joku eta diru ere ez luke gehiegi emango, azkenean gehiegi ezin du kobratu, honek aukitu 5.000 deskarga, ordainduta balitz ez lituzka inbeste izango, eta
ez du ematen. Baina, bueno, berez nahi izan ezkero, eta ideia honen bat eduk ezkero, pluginak kobratu daitezke. Osea, jarri ezakezu horko dendan plugin bat, eta eskatu ezakezu dirua, mordo bat badaude, olakoak. Komunitatearekin harremana. Hau izan zen, lehenengo esperientzia olako zerbait mundu mailan edo, bueno, Ukraina, Errusia, Alemania, itzulpenak eta jaso ditugunez, suposatze dutan erabiltzaile dauzkatela. Eta orduan, ematen du alako impresio bat. Momentuz ez du kode ekarpeni jaso, baina itzulpena bidaltzeko bi aukera jarri dituen. Pluginen horrian bertan iruzkin bat utzita, eta gu arduratuko ginela itzulpena txertatzea zean, edo bestela pull request bat eginda GitHuben. Eta oraingoz, itzulpen guztiak GitHubetik jaso ditugu. Horrek esan nahi du, suposatzea erabiltzaile teknikoa, dago azkenean tresna bada garatzaileentzat, edo webunetan jartzeko eta hori, eta horte jaso ditugu erantzun guztiak. Erabiltzaileak arazoen berri eman digute bai GitHub bidez eta bai CK Editorreko webgune erabiliz. Gehienetan arazoa konpondu ditugu, baina kasu batzutan ez nekin nola lagundu. CMS batzuk nola integratu, eta CMS bat gutxinez zegoen ez nula inoiz entzun. Begiratu nun da bai bada, eta desente erabiltzea itxuran ez, baina eta kasu batzutan da, esan mehezu ez sentitzez, baina ez dakit, bideratzea ituzu nola baita saiatzea bideratzen, edo beste bazan, garapeneko frameworkekin integrazioa batek galdetzezien aber nola Angularrerako dago egokituta CK Editor, NG CK Editor edo dago zera bat, nik Angular erabilizan du, baina NG CK Editor hori ez. Eta orduan, azkenean esan nion bakarra zen, NG CK Editorren garatzailea lagunduko ziola berba da. Kasu batzutan dago, lagundu ezakezu, baina beste batzutan da saiatu bideratzen. Eta hor, momentu batzutan zen ardura bezala, hau aizat galdetzen ez dakizu, kasu batzutan ez nekin nola lagundu. Eta gero, abuztuko hilabeteko plugina aukeratu zuten. Horrek jasen ilusio desente egin zian. Batez, ilusio entzian gauzetakoa zen, CK Editorren atzean dagoen enpresa, sortzailea Brasilgoa da, baina enpresa uste Polonian oinarrituta dagoela. Eta behaien Twitterreko denbora lerroan edo begiratuta guztia inglesez dago. Eta euskerazko txio baten bertxiotzeak egin zian ilusio egia esan. Aukeratzen dutenean hilabeteko plugin bezala, pluginen horrean agertzen dagoen nabarmenduta hilabete horretan. Eta hoxe zen guztia, galderarik edo baldin baukazue. Bai, zein zen CMS hori? Begiratuko eta esango izut. Egoan buruz ez gogoratzen, nik ino zen honen zuen egia esan. Ez zan nola ezagunentakoa gutxienez, baina go begirasi eta bazauden gauzak interneten. Begiratuko ez gero. Vale, listo. Venga, horrengoa. A ver, bai. Bueno, ni ikastolan elkartetik nator, nire izena Julen Asurmendi da, eta ikastolan elkarteko zerbitzutako IKT koordinatzailea naiz. Hemen aurkeztuko dutena ez da nire lana, lantalde handi bat dago atzetik, parte txiki bat egin besterik ez. Nahi zuet komentatu, webgune asko egiten ditugula ikastolan elkartean, eta 2012an, horrelakoa etzan, baina bagenitun webgune asko berritu behar genituela. Oso zarrak zeuden, eta hasi ginen aztertzen, nola berrituko dugun. Bi aukera ikusi genitun. Kanpo enpresa bateragoaz, haizu, egin azu hau, edo ez, barrutik egingo dugu. Ordura arte, kanpoko enpresak egiten zituzten, bai gure webguneak eta ikastoletako webguneak. Eta erabaki genuen, badaukagu hemen talde bat, talde majo bat, eta zergatik ez, goazen animatzera eta guk egitera. Bale, eta nola egingo dugu? Zerotik hasiko gera gu egiten aplikazio bat osoa berria, edo zergatik ez software librea erabilita, software libreak eta komunitateak eskaintzen dizkigun erraminta eta baliabide guzti horiek hartu, eta kode hori berrebera dabili. Eta gure beharretara moldatu. Jode, pues, klaro, bai, eta seginan begira, eta bai, hori egingo dugu.
Horretarako ikusi genituen, zer erabiliko dugu, CMS bat agian etortzen dugu primeran. Ikusi genituen pila bat, eta geltu ginen irukin, Joomla, WordPress, Drupal. Ikusi genuen nolako ezakit ikuste dezuen, aprendizaje de kurba da hori. Ikusi genuen WordPress oso ongi, baina oso datua, ikusi genuen Joomla, hor jartzen du modekiz, ez dakit zein da, ikusi dut marrazkia eta grazia egin zian. Eta Drupal ikusi genuen, eta Drupalen kurba ez dakit ikusten dezuen, genial. Olako, ez da besterako, baina bai da, Hori ikusi genuen, eta esan genuen, ke cojones, claro, baietz Drupal, claro. Eta Drupalekin animatu ginen, baina, zergatik. Ikusi genuen Drupal eta WordPress, bizatela man genuen azkenean Drupal edo WordPress zalantzan diena. Igual pasatzen nahi hemen, oso laburra da eta baten bat seguro kontra daukadala. Baina, ikusi genuen WordPress daukala komunidadea handiagoa. WordPress errezagoa zirudien, azkarrago egingo genituen gauzak. Eta gainera plugin eta dem askoz gehiago daude. WordPressen pluginak eta demak dira pasada bat. Jende pila dago atzetik eta orduan denetari dago. Eta kode egitura irekiagoa da. Eta onerako eta txarrerako. Igual asko esaten dut eta baten bat ez dago ados, baina Drupalen berriz, eduki moten kontrola handiagoa dago. Zu Drupalen berehala, programatu gabe ere, sortu dezakezu eduki mota berriak eta eduki mota horietan eremuak sortu. Artikulo bat nahi badezu, artikuloa ze eremu elkiko ditu. Ezakit, izenburua, elkiko du deskribapen bat, elkiko ditu etiketak, elkiko du, hori dena programazioa ikutu gabe ere, interfaze batekin berehala egin daiteke. Gero ditu bistak eta panelak, bistak dira SQL antzeko zerbait egin dezakezu, eta erabaki dezakezu zer nahi dezun erakustea nondik eta nola. Eta oso praktikoa da, eta hori dena programatu gabe. Hau badakit asko esatea da, eskalableagoa da eta plugin banaketa handiagoak ditu. Honekin esan nahi dena da, nolabait Drupal granulatuagoa da edo banatuagoa dago dena. WordPressen, zu behar badezu, ez dakit zer gauza berri egin nahi badezu, hartzezu modulo bat eta jartzen dezu, eta modulo horrek dauka beharrezkoa den guztia. Drupalen ez. Drupalen egutegi bat jartzeko, egutegi bat jartzeko instalatu behar dituzu igual 6-7 modulo, ez dakitzen bat. Instalatu behar dezu modulo bat aldagaientzat. Instalatu behar dezu data irakurri alizateko beste modulo bat. Instalatu behar dezu views. Instalatu behar dezu views barruan egutegi formatuan erakusteko. Instalatu behar dira 1000 gauza. Txarra dirudi, baina alde ona ere badauka. Instalatzen dezu behar dezuna, eta behar ez dezuna ez dezu zergatik instalatu behar. Eta kode egitura itxiagoa da. Zu, azten bazera modulo bat garatzen, modulo propio bat garatzen, erresagoa da WordPress batean trampa egitea, eta nahi dezun bezala, nola da PHP azten nola, eta egiten nahi ditena. Drupalen ere egin daiteke, pixat, trampa egin daiteke. Baina zailagoa da. Behartzen zaitu nolabait hobeto programatzera. Eta hau hasi ginen Drupal 7-ekin, orain Drupal 8-ekin, oraindik zailagoa da, itxiagoa da, Symphonin dago oinarritua, eta oraindik konplexuagoa da. Eta gero bazuen gauza bat oso xelebrea eta asko gustatu zaiguna, Drush deitzen dena. Drush da komando lerro bat Drupalentzat. Eta orduan, komando lerro bidez, zu ikitzen zu terminala, eta hor Drush instalatuta dezakezu instalazio bat. Zu jartzezu Drush install eta instalatzezu Drupaleko instantzi bat. Edo, ez dakit, inditzakezu eguneraketak, inditzakezu baimenak kudeatu, inditzakezu gauza pila bat. Eta oso praktikoa da. Guztio kontuan hartu genuen Drupal, bere garaian Drupal 7. Esan bezala moduloetan dago oinarrituta, eta badaude 3 modulo mota. Korekoak, edo Drupalekin datozenak, Contrib, jendeak egin dituna, eta mundu guztian partekatu ditunak, eta custom norberak egiten dituenak. Aipatzearren eta kuriosidadez, pentsatzen dut hemen gehienak erabiltzen dezuela WordPress edo bestelakoak eta Drupalez, aipatzearren, modulo garrantzitsu batzuk, dira Debel oso praktikoa da, sortze dizkizulako edukiak, gero zuia, ematen dizu bote bati, eta sortze dizkizu eduki mota guztietan edukiak, eta ja ikusi ezakezu emaitza bat. Views eta panels, lehen esan dedan bezala oso praktikoa, sortzeko bistak eta panelak,
CK Editor, badago editorea, ez dator, Drupal 7 ez dator, zuk instalatu behar dezu aparte, Drupal 8 ja bai. C-Tools, hori da API bat, beste batzuk erabiltzeko, Colorbox, irudietan klik eginda zabaltzeko, variable, ezinbestekoa beste aldagai batzuk jartzeko, PathAuto, sortzizkizu automatikoki eduki moten edo edukien URL elbideak, ezinbestekoa SEO-rako, eta, bueno, lan errazteko. Eta jarruet, Features tatxatua, ze gu hasi ginen Features erabiltzen, eta Features oso praktikoa da, zu sortzezu instalazio bat, eta bigarren instalazio baterako, hartu dezakezu eduki mota bat eta bere konfigurazioa eta dena, esportatu eta beste toki batean sartu. La leche, guai, ingo ditut horrela, 100 webgune, hartu ez, eta guretzat izan zen ruina bat. Ez dugu ondo funtzionatu, ez dugu erabiltzen jakin izan, oso zaila da, arazo asko ematen ditu, eta hobeto da, programazio bidez, programatzea nola instalatu, modulo bat sortu, eta modulo hori instalatzerakoan sortzea behar dituzun edukiak, edukimotak eta bar. Drupal 8 dator, hori zen 7, eta Drupal 8, bueno, ja publikoa da, ja badago, eta kode osoa berregin da. Kode osoa, ezkizegoena berriro, dena berregin da, baina ez du balio ez da plugin bat. Lehenoko gauzak, leheno egin zen guztia, ez du ezertarako balio. Orain Symfony jarri da, eta orduan modulo guztiak eta gauza guztiak Symfony behar dute. Gutxienez, Korea handitu dute. Zu lehen Drupal bat instalatzen zenun, utxa, eta praktikamente ez duen ezertako balio. Testu editodera, ez zegoen. Egutegia, ez zegoen. Ez zegoen ezerrez. Orain modulo erabilgarrienak integratu dituzte, eta bueno, ja instalazio utxu batek zertako balio du. Azkarragoa da, katxe sistema pila bat hobetu dute, eta Drupal 8 joa dela letxe. Baina hori, modulo zarrek ez dute balio. Orduan kontuz, eta igual berria da, eta modulo oso gutxi daude. Norbait animatzen bada erabiltzera, ni hasi nahiz gauza batzuk egiten, eta da pixkat, modulo hau oso ondo zegoen, ez, oraindik ez dago prest. Eta modulo hau, ez dute garatu oraindik Drupal 8-erako. Orduan, bueno, lan asko dago, baina pinta hona dauka. Gu sortu genuen Drupal 7 hartuta gure distribuzio propio bat. Hartu genuen eta gurea sortu genuen. Badaude beste batzuk, Kickstarter, denda bat egiteko, edo ez dakit, daude pila bat. Bago hartu genuen eta gure egin genuen. Eta zer da gure instalazio edo distribuzio hau? Da, Drupal normal bat, gehi modulo pila bat. Ikusi genuen ikastoletan eta ikastolen elkartean ze behar genituen, eta hartu genituen internetetik modulo pila bat. Eta gainera, ikusi genuen, gauza batzuk ez daude eginak eta gu behar ditugu. Orduan garatu genituen ere custom modulo batzuk eta integratu genituen. Eta software libre hori hartuta guk egin genuen eta jarri genuen. Gure modulo baten bat, adibidez webform formula, publikatu dugu. Baina Drupalekoak dira pixkat kiskilloso, ez du balio edo zer gauza. Giten zu jarri ezakizu, GitHuben jarri ezakizu nahi dezuna, eta ja dagor, baina Drupaleko komunitatean lehenengo pasagardu filtro bat. Orduan, gure zenbait modulo oraindik daude filtro hori pasatzen, eta ez dago ezerrez oraindik gurea denon eskura. Espero laizter jendeak onartzea eta gotea hor. Azkar aipatzearren sortu genuen modulo hori, iruditzen zait guk sortutakoen artean jendearentzat erabilgarrien izan daitekeela hori, badago modulo bat galdetegientzat, eta galdetegi horien barruan, nahi badituzu formulak aplikatu, sortu genuen guk modulo txiki hori. Gero sortu dugu beste modulo bat, Sermepa da izena, RedSys-ekin eta horrelako gauzekin komunikatzeko, erosketak egin alizateko, sortu genuen beste modulo bat Drush-ekin lan egin alizateko, buletinen bidalketak, ikastaroen kudeaketak, egitura akademikoak sartu alizateko, eta bar, eta bar, eta bar. Zema webgune ditugu honekin? Ditugu, atzo egon nintzen kontatzen 57. Ni sonatzen dit 75 direla, baina igual baten bat pasazait, jarri hemen zerrenda handi bat, eta ikastola.eus gurea dago horrekin eginda, gure aldizkaria, denda, jaietakoak, ara euskera, zibilaldia, kilometroak, herri urrats, Nafarroinez oraindik ez dakigu datorren urtekoa, hor zalantan gaude. Urtsintxa, txanela, kontaizu, eleanitz, ditugu pila bat. Eta gero baita ikastola askotako webguneak ere. Ikastola guztiak ez, baina asko badaude. Hor dago zerrenda bat, agian baten bat ere pasazitzen, baina ikastola asko egin ditugu honekin. Zergatik? Daukatelako
egitura akademiko bat integratu ahal izan genuen gure sisteman, irakasleak, ikasleak, LH-koak, HH eta bar, buletin bidalketak, gurasoei e-mailak bidali ahal izateko, edo ikaslei, edo, bueno, prestakuntza sistema bat, gaur egun urtero 3.000 eta piko irakasle matrikulatzen dira ikastola.eusen gure sistema honi esker. Ordainketak, matrikulazio batzuk ordaindu behar badira hortik ordaintzen dira, kudeaketa guztia, e-mailak, eta bueno, dena hortik egiten da. Baliabideak ere kudeatzen ditugu, ezakit ikastoletan frontoia erreserbatu, edo informatika gela, eta bar. Eta bueno, horrelako gauza asko. Aipatzearren, nola egiten dugu hau? Gulan egiten dugu gure ekipotan, ez dugu lan egiten, sentitzen dut, oraindik pixat, egunen batean pasako gara, subversion erabiltzen dugu, pasatzen dugu dena, gero, ongi dagoenean, lehenengo probatzen dugu dev zerbitzari batean, eta gero pasatzen dugu makina virtual pila batera. Eta hor erabiltzen dugu Drush. Kodigoa pasatzen da, eta Drushekin, gu sortutako script batekin, egiten dira instalazio, eguneraketa eta gauza guztiak. Eta nola daukagu dena? Entorno guztia da entorno libre bat. Erabiltzaileak edo programatzaileak erabiltzen dugu Eclipse, badakit ide astuna dela, baina bueno, subversionekin osongo dijoa, daukagu lokalean LAMP zerbitzari bat, Linux, Apache, MySQL, PHP, eta Ubuntu mai gainean jarri dut, baina egia esan denak ez, programatzaile batzuk erabiltzen dugu Ubuntu, beste batzuk oraindik Windows. Bueno, pasako gera denok. Makina virtualak ditugu, eta makina virtualetan daukagu Ubuntu server, daukagu LAMP ere, subversion, track erabiltzen dugu gure kodigoa edo gure lana banatzeko, kontrolatzeko zer gauden egiten, Drush erabiltzen dugu hor, eta ICAP daukagu. Eta makina virtual guzti hauek kudeatzen ditugu Proxmox zerbitzari batekin. Zakit ezagutzen duzuen Proxmox, da beste Debianen oinarrituriko Linux instalazio bat, kudeatzeko makina virtualak. Oso praktikoa eta librea eta doakoa eta bar. Eta segurtasun kopia guztiak egiten ditugu ere elkar backup sistemarekin. Librea eta, bueno, ez tentzun gaur ez hemen, baina uste dut aipagarria den sistema bat. Ta ikusten dezue, dena software librea da, eta software libreak utzi digu guzti hau egiten. Eta listo. Ari balimakan norbaitek? Bai, zein goz behar duan 8garrenarekin. Esan nahi dut, hasiko zarete berriak erabiltzen, aplikatzen webgune berrietan, eta orduan bi eszenario ezberdin kudeatu batera, edo pixkanaka migratuko zuen dena, edo zen hori hor kriston... Ezakit oso ongi zer egingo dugun, momentuz itxoin. Ze moduloak ez daude, gaur egun erabiltzen ditugun modulo gehienak ez daude Drupal 8. Orduan momentuz itxoin. Eta itxoite horretan ikuste ditut bi eszenatoki posible. Bat, hainbeste itxoin izanagatik webgune osoak berregin beharko dira, ze teknologia hau, ez dakit, zenbat irauten du webgune batek, 5 urte, 6, ez dakit, eta ja zaharkitua dago. Orduan, baliteke hemendik urte batzutara dena berregin behar izatea eta orduan Drupal 8 erabili, edo modulo guztiak ja migratu badira, agian berregin genezake webgunea, baina ja berdina izan da. Orduan, momentuz itxoin. Listo. Galerik, venga horrengoa. Eskerrik asko. Arratsaldeon, ni Mikel Arrategi nahi eta EITB nahiranen API, komila arteko API-ari buruz hitz egiten dator. Esautzen ez nasu nontzat, kodesintaxen egiten dut lana, Python erabiltzen dugu
dana programatzeko, bai hasieran zopekin hasi ginen, gero plone edukikudeaketako sistema CMS-a erabiltzen hasi ginen, eta orain Django ere egiten dugu, eta beste Pythoneko edozer, etortzen den edozer. Bueno, lehenengo galdera izan leke EITB-ren apia zergatik. Bueno, zergatik ez? Ze EITB azkenean gurea da, ez? Guk ordaintzen dugu EITB-ko gauza guztiak, ez? Eta, bueno, 30. mendean gaude, eta ez egotea api bat telebista publiko baten, pizkat arraroa egiten zen, ez da? Bueno, bigarren arrazoia badago, ez? Bigarren arrazoia da, EITB nahieran webgunea infumable iruditzen zaidalako, ez dudalako sekula ezer ganoraz ikustea lortzen, nabigatzaileak kolgatzen dialako, eta flash bidezko gauzak ez ditudalako ondo ikusten ere nabigatzailean. Batzutan gertatzen da nabigatzailean ez dagoela flash ondo instalatuta, eta holako gauzak. Eta orduan, sekula ez dut lortzen, eta beti lortzen dut pantalla hau, ez? Eta orduan, beti eramaten hau, iztera Firefox eta beste gauza batera pasatzen, ez? Arrazoiak, bueno, beste arrazoia badago, ez da, hauek pizkat aulak baldin badira, beste arrazoi bada, bueno, Raspberry bat erosine bala, eta antzegoala kajoian, eta ez nek izan zer egin berakin. Orduan, topatu neban kodi izeneko gauza bat, ez dakit ezagutzen duzuen, da Media Center aplikazio bat, instalatu daiteke, edozein ordenagailutan, baina Raspberry baten bai, ez? Eta ditxuana da, bueno, deskargatu leike lotura horretatik, software librea da, eta eskaintzen dituena da milaka plugin zure ordenagailuan Media Center bihurtzeko. Euki ditzakezu zure ordenagailuan MP3ak, bideoak, pelikulak, edo YouTube ikusi, edo beste plugin batzuk instalatuta, gauzak ikusi zure telebistan, ordenagailua erabiliz, ez? Pentsatu ezakazuela Smart TV bat azkenengoa, edo lako gauza bat, ez? Hori izan niri gertatzen ziztean. Eta topatu neban TV a la carte izeneko plugin bat, eta plugin horren bidez, hainbat telebista online zerbitzu ikusteko aukera zegoan bertan. Eta EITB euren artean zegoan, bai bazegoan, baina plugina ez egilen. Zegoan EITB nahieranen aurreko bertxerako pentsatuta. Hau da, apirik ez zeuganez nahieranek, baiten zegoan screen scrapping, HTML irakurri, arekin TV a la kartari menuak eta erakutsi, kodin erakutsi, eta lako gauzak. Pizkat, zikina zan, egite zituan horrelako gauzak, oraindik ere egiten ditu, egin behar dira, nahieranen ez dagoelako apirik, eta programan zerrenda lortzeko, hor ikusten da, HTML-an horrelako espresio regular gigante bat erabiltzen zeban JavaScriptak eta irakurtzeko, bideo baten helbideak jakiteko bazeukan horrelako JavaScript dei bat, JSON bat itzultzen zeban, da bueno, bazegoen zerbait, baina zegoen ezer ganorazkoa. Eta el kolmo zan nolabait bideo bat nola erakusten zan, zegoen pentsatuta flash kodigoa enbebitzeko objektak parseatzen zeban, da bueno, hor ikusten da nola saiatzen zan parametroak eta irakurtzen, talako gauza. Baina bueno, hori aldatu zan noin dela pare bat urte, EITB nahieran aldatu zenean, ez dakit noiz gertatu zan hori, eta utzi zion funtzionatzeari. Orduan esan egon, bueno, saiatuko naiz ni egiten gaze. Total, screen scraping behar berdin bada, irekikot Firebug, irakurikot ze eskaera egiten daben, da saiatuko naiz ni egiten. Eta bueno, hori izan zen lehenengo deia, zenbat JavaScript desberdin deskargatzen dituen, bakoitza gehitzen ditu marabilak bideo bakoitza lortzeko, gainera bideo baten helbidea ez dago zuzenean webgunean, JavaScript bidez sesio bat iregitzen dago beste Brightcove izaneko zerbitzari baten, darek itzultzen du token bat, eta tokenarekin eskatu behar zaio beste zerbitzari bati streama azteko, bueno, zan kriston jaleoa. Eta, 2016 urtean pentsatu nean ezin gara ibili horrela telebista publiko batekin gauzak ikusteko. Baina, lagai neban, ezin neban hor, hainbeste token irekita ez da oso komplikatu zen momentuan egiteko, ezan dokumentazioa ere zegoen, eta pizkat apartatu neban, handik pare bat astera YouTube DL ezagutu neban arte. Ez da ezagutzen duzuen YouTube DL, da Pythonen idatzitako liburutegi bada, baina programa bat bai ere bada, eta zuen komando lerroan egiten duzu YouTube DL eta bideo baten helbidea, eta deskargatzen du ordenagailura bideo hori. Eta bideo hori izan daiteke YouTubekoa, edo izan daiteke Vimeokoa, edo RTV, edo BBC, edo tal.
Eta, aprobatu inean, EITB-ekin funtzionatzen dagoenik. Eta pinean URL bat EITB-koa, eta MP4 deskarratu izan. Orduan, bueno, aldatu dezan TVL kartako plugina, integratu YouTube DL, eta import YouTube DL, eman URL-a, eta deskarratu MP4-aren elbidea. Eta, bueno, horrela ineban pluginan aldaketa, eta bialdu nion egileari, eta argitaratu zegoen, baina esan nahan, bueno, total, screen scraping baldin badot, hau egiteko, bakarrik TVL kartarako, zeraitik ez dut ditzen API bat, eta era garbi baten eskaini ez TVL kartarako bakarrik, edo zeinentzat. Orduan, bueno, hasi nintzen zerbait egiten, piramiden ineban olako aplikazio txiki bat, piramida Pythoneko beste framework bat, harina, bakarrik korea edo eskaintzen dizu, egin dezakezu berakin, zune duzun plantilla sistema, zune duzun datu basea, ez zaitu lotzen ezer erabiltzera. Eta oso aplikazio simple bat eban, hiru URL motakin, bat programa guztien zerrenda lortzeko, beste bat programa jakin baten episodio desberdinak edo atal desberdinentzat, eta beste bat atal horren helbideekin. Pizkat, justo orduan, ari ziren plone guk erabiltzen dugun edukikuaketako sisteman API-aren lehenengo pausuak ematen, eta, bueno, han egindako lanak pizkat inspiratu ninduan API hau egiten, batez be hipermedia erako API bat egin nahian, hau da. Horre dira, API navigableak nola baita esateko, atributu bakoitzen, eremu bakoitzean, elementu bakoitzean, item bakoitzean, atributu bat dago, zu jarraitu dezakezuna, klik egiten edo nabigatzen URL-etan, eta API-an zehar eskarak egiten doia. Gero ikusiko dugu adibide bat zelan doian kontu hori. Orduan, esan teinen eban, eta GitHub-en ipinin eban, ikusiko dugu, kodigoak ikustean ez daka zentzu hondirik, lapurtu behar izan eban EITB-tik gai JavaScript bat URL-ak osatzeko, tildeak eta eineak eta horako gauzak kendu berzelako izen burutatik, eta oazen ikustera. Orduan, URL bada, elbide hori da eta URL horretan dago. Orduan, ikusten dugu lehenengo eskara horretan member atributan daudela programa desberdinak EITB nahiranen lortu daitezkenak, hartzen dugu bat, ez dakit, hau era. Hau da, API pizkate navegable egitea, IDE atributuetan zehar baldin bagoiaz navegatzen, beste item horren balioetara joango gara orduan. Beste leio baten, elbide hori pegatuta, dakat saio horren atal desberdinak. Eta berdin, atal honen informazioa lortzeko, pegatzen dut bere elbidea, eta momentu honetan tartean sartzen da YouTube DL lortzeko atal horren MP4 fitxategiak. Eta formats gakonetan ikusten ditugu, daudela, lehenengoa da M3 sortzi formatuan, ez dakit, interesatzen zaidana dau, MP4, URL hartu, eta hor da gau saioa MP4an zuzenean, flash gabe, euren webgunetik ibili barik, iragarki gabe, hau EITB izai gustatuko, baina horrein da, eta tamaino desberdinetan gainera, APIak ematen dau, hau dago, 320 bider 180, baina saio berriagoak, hau 480 bider 230 ere bai, tamaino desberdinetan ematen dau, eta hor da kauso aukera, zunei duzuneran aukeratzeko. Eta API honekin zer, APIak azkenean zerbitzu bat esponitzen dau, eta honekin nahi daiteke nahi dozun, ezta? Orain telebista ikusteko modua, danon telebista ikusteko modua aldatu egin da, danok ez dugu jarraitzen
sortziretan ipini teleberri, igual sortziretan ez nahi ikustea hori, edo ez nahi ez dakiz zer ikustea, ezta? Ikusten dugu telebista kodikin, edo ikusten dugu media center batekin, edo plexekin, edo YouTube ikusten dugu, edo Chromecasta dakagu eta gure ordenagailukoa bialtzen dugu telebistara, ez dakit. Modua egon behar da, bideotekara, ETB-ren bideoteka guztira, era errez baten sarrera emateko. Eta uste dut, API honek pizkat laguntzen dabela horretan, ez da? Ze ETB-ek ez badago API egiten, jendeak ingo dau, edo jendeak utziko dio ETB ikusteari. Hori da beste alternatiba. Ze ingurukoak ere badakate API bat. RTV-ek badaka API bat. Eskaintzen dau, ETB-ren, RTV-ren alakarta zerbitzua kristona da. Eta gainera API publikoa daka, BBC-ek API daka. Beste inguruko telebista batzuk ere, API-ak ez baldin badira, eskaintzen dituzte RSS bidez, edo XML batzuetan, edo badakate modua euren bideotekara eta euren artxiboetara acceditzeko, ezta? Hortiziar ikusten da, publikotasunak ematen daben, publikotasunan idea oso desberdina dela, hemen eta hemendik kanpora, ezta? Azkenean, jendeak eskatzen joan beharko da ETB-ra, bestela inork ez dago sekula hau egingo, ezta? Besterik ez, kodea hor dago, GitHubeko kontuan, aurkezpen hau ere bai, eta API-aren helbidea ere hor dago, erokun dago alojatuta, beraz, lehenengo aldean klik egiten baduzu pizkat arratzen baldin badau, da doako kontu batera biltzen ari naizela, eta behar dabela denpora bat, pizkat arrankatzeko. Galderarik? Opa. Bai, entzun. Bai, honek badauka, API honek badauka azpitituluak gain idazteko sistemarik? EITB-ek nik behintzat webguneren bidez ez dut ikusi azpitituluak ematen dituen ezer. Baina, egongo zan, ematen baldin badago EITB-ek, jar daiteke ere, bai. Hale ba. Egur? Zera, APIxa oso ondo dau, baina badaukotzu kodirako pluginen bat edo alako zerbait txinja balixoko dauena errex ikusteko edo hola? Momentu honetan, kodirako pluginak, TV a la karta pluginak, erabiltzen dau kode APIak, azpitik erabiltzen den kode berbera. Ez dago erabiltzen APIa, baina einleike plugin bat kodirako hau erabiltzen da. Eta gero beste gauza dago, EITB-ek zerbait badauka. Hau da, APIa publikoa ez da, baina eurak badakate euren aplikazioa mobilerako eta tableterako. Eta, esan da, HBBTV ere badakate, zerbait badakate testen batein zuten hauteskunde gauean da. Eta zerbait egongo da, nik ezin nuen lortu funtzionatzea, zerbait egongo da. Zean nire ikusten dira gauzak, baina ez dute argitaratzen. Guk ETB-ra idatzi genduan, esaten hau dakau eta ez dakizea eta beno bai, aztertu beharko da eta otsailean izan zen mesua. Listo? Venga ba. Eskerrik asko. Kaixo, atxaldeon. Ni Mares naiz eta hitz matxineko taldean izenean hitz egingo dizuet. Lehenik eta behin esango dizuet, hitz matxin kasi lagun batzun artean garatu egun proiektu bat dela. Eta, ointxe komentatuko dizuet, zer dan hitz matxin bera. Hitz matxin interneten Googleen bilatzen balin bezue, abisatuko dizuet, hau agertzen dela, baina hau ez da hitz matxin, hitz matxin hause bera da. Bertan dagazio hitz matxin. Hitz matxin zer da? Euskeratik beste Badabil edo? Bai. Bale. Zer da hitz matxin? Euskeratik beste hainbat hizkuntzatara inprimatzeko, hiztegi txikiak inprimatzeko makina bada. Ointxe bertan inprimatzeko sakatu dut, eta
badauzka 50 hizkuntza ezberdin, eta ordun euskeratik imaginatu frantseserako hiztegi bat nahi zuela, edo turista frantses bat datorrela eta euskera basiko bat jakin nahi dula, holako hiztegi bat inprimatu dezake eta gauza minimoak izango lituzke bertan, hola euskeraz esateko. Orduan, bueno, hau proiektu honen hasiera izan zen hola seginan eta hola, derrepente, makina garatuta bukatu genuen. Orduan, hain kontatuko dizuet nolako izan den prozesu, makinan sorrera prozesu hori. Orduan, bueno, lehenik eta behin, abiatu zuten prozesu parte hartzaile bat, batetik Bagera elkartea, Bagera Euskaltzaleen elkartea, eta beste hainbat elkartekin. Tabakalera, Donosti 2016, Irikilabs, MH Arkitekturan elkarte batek, eta hainbat herritarrekin. Eta orduan, halako prozesuan ondoren, planteatu zituzten, euskarri batzuk, euskarriak izaneko proiektu bat garatu zuten, planteatu zuten. Nun, euskara hizkuntza txikiak bultzatzeko euskarri batzuk planteatu zituzten bertan. Eta horietako bat zein izan zen? Izmatxin izan zen horietako bat. Eta orduan elkartu gintuzte, deialdi bat entzuten, herritarrei deialdi bat bidali ziren, proiektu hau garatzeko. Orduan, hortxe hasi ginen, eta lanean hasi ginen, ikusten dezu hasiera batean, nolako makina behar dugu, nolakoa izan behar da, nun jarriko dugu, hainbat halako brainstorming bat egin genuen, pentsatzen bat zein behar genuen, nolako izan behar zen, eta halakoak. Orduan, ja behin, definitu genuenean makina nolako izan behar zen, hiru talde nagusitan banatu ginen, batetik, hizkuntzalariak eta diseinatzaileak, gero, bestetik, arkitektuak edo zianak, ja makinaren, eraikuntza fisikoari bideratuko zianak, eta bestetik informatikariak. Eta bueno, hemen ikusten dira, batetik hizkuntzalari diseinatzaileak, atzen informatikariak eta eskubitan denak arkitektuak, baina bueno, jende gehiago dago baita, bertan ez gara denak agertzen, baina bueno. Orduan, hola ez eginan, eta bueno, ikusten dezuenez, taldean giro ona geneukan, kafea, gaietak, kakaueteak, eta hola izaten genituen, eta bueno. Eta oso gustora ibile ginen, orduan hain, diseinuan inguruko kontu batzu komentatuko izkizuet. Adibidez, imprimatzen badezue hiztegi bat, hizkuntzalari eta diseinatzaileek hainbat erabaki hartu zituzten. Adibidez, ireki, eta zuzenean, agurrak eta elkarrizketarako gauza basikoak agertzen dira. Orduan, hoi baitia gauza minimoak edo lehen hasiera batean berrituzun gauza, kaixo nola esan, agur nola esan, nolako gauzak. Bueno, hor, hortakazu hiztegi imprimatu bat, ointxe, imprimatu batena. Eta, bueno, gero gainea, gero atzean, doblatu ondoren, atzean gauza gehiago daude. Horretaz aparte, fijatzen bali mazate, hori aurreago dago jarrita, baina, izenburuak euskeraz dauzkegu jarrita, baina, karo, frantses batek euskerazko hori, elkarrizketak ez du ulertuko. Horretarako iruditxoak zen jarrita, ulertzeko gutxi gora bera, atal bakoitzan ze gauza dauden. Eta, bueno, gero hizkuntzalariek ere inbar izan zuten beste lan batze izan zen, topaguneak intzitun hiztegi hauek guk dauzkagunak, topaguneak indakoak ziren. Orduan hori pixka bat zuzendu behar izan zituzten, egokitu gure makinarako, eta gero kodeketa katxo batzuk ere zuzendu behar izan zituzten. Orduan, bueno, hori hizkuntzalarien partetik, eta gero, ikusten duzu hemen marrazki bat, weba nolako diseinua dauka, baina, bueno, gero weba bera ikusi ezakezue bertan. Ikusten duzuenez, badauzka hizkuntzak aukeratzeko karratu batzuk, eta gero hizkuntza aukeratutakoan, baina hainbat, hizkuntza bakoitzan hiztegi bat inprimatu daiteke, edo gero jostailu olako bat inprimatu daiteke, bueno, hainbat gauz. Edo QR bidez baitare, jaitsi daiteke hiztegia bera PDF formatuan mugikorrera adibidez. Hori ere egin daiteke. Software mailan, zuen jakiteko, ze lenguaia eta hola erabili ditugun, bueno, batetik, web horri da, eta orduan horretarako HTML, PHP eta JavaScript erabili ditugu. Gero, hizkuntzen zerrenda, datu base modura dago, XML datu base modura dago, eta gero, barruan Python erabili dugu, Raspberry Piko botoiak kudeatzeko,
eta baita ere bertan eskuragarri dauden QR-ak automatikoki sortzeko. Eta, bueno, gero gauza pixka konfliktiboa izan zen baita, inprimagailuan driverrak nahiko burua uste eman zizkigun, ze berez, bueno, hasiera baten low cost inprimagailu bat erosi genuen, eta gero konturatu ginean, driverrak instalatzea ez zala horren erreza Raspberry Pi batean. Hau da, bazen Linuxerako driverrak, baina Raspberry Piaren ARM arkitekturarako ez zeuden driver horiek. Orduan, bueno, hainbat, 3 bat aste pasatu zian, eta azkenen topatu genuen, bazegola emuladore bat, arkitektura, 386 arkitektura simulatzen zuena, honentzako. Eta orduan ja, inprimagailua erabilia izan genuen. Eta, bueno, hain, gero, ikusten dezu, bueno, hasi ginen baita ere, egurrak moztu, eta halako ikusten dezu, egurrak moztu, eta nola makina fisikoak eraikitzen hasi ginela. Hemen ikusi dezakezue baita ere hizkuntzalari bat kasi ingeniari izatea lortu genula, zetorlojukin oso gustora ibili izan, eta mentxe, bai, hor daun bat hizkuntzalaria, baina kasi ingeniari bihurtu zen. Eta, bueno, hemen, egun baten proiektoreakin nola ibili ginen, hemen inprimagailua instalatzen geunden, eta kostata, baina lortu genuen azkenean. Hementxe, makinaren eraikuntza fisikoa, hemen gure makinaren burmuina, hemen dago, eta bueno, eta ja behin, makina, pres geneukanean, zuek imaginatu, emakume bat orduan dagoenean, 5. hilabetean eola, ze gauza pentsatu behar da? Izena pentsatu behar da, ez da, bueno, orduan horra hasi ginen, izena pentsatzen. Bueno, izena jarri behar egu makinari, eta zerrendatu genituen izen posible batzuk, eta bueno, ikusten dezu ez aukera, lapiko pitz, itzmatiko izkile, blaula tresna, blaula katxarro, alako, pila bat. Eta hainbat aukera planteatu zian, baina azkenean, hitz matxin erabaki genuen, hola. Eta, bueno, behin makina bukatu genunean, hemendik irikilapsetik atera genuen, eta eraman genuen Donostiko autobus geltokira. Eta horren bertan, lehen ikusi zuen irudia, horraino iritsi ginen. Eta, bueno, aia instalatu genuen, eta jendeak erabilizazaken. Bueno, eta alabazan, pozik ez da, sarradaiak alabazan. Eta denak alai, espa, asai. Orduan, instalatu genuen makina, lortu genuen jartzea bertan, eta makina zegoen, gure lana bukatu genuen. Baina, arazoak suertatu zian, oingo aurkezpenean bezala. Ondo jarritan ekan, bueno, 3 arazo suertatu zian. Orgoi-goian dauna, orgoian agertzen den arazoa zen, Raspberry Pia berotu iten zala. Gero, Raspberry Pia berotu iten zen, eta, bueno, orokorrean makina osoa berotzen zen. Bereziki, gero, autobus geltokian ere izugarrizko beroa iten zuen, orduan, hor barruan izugarrizko beroa iten zuen. Hori konpontzeko, 2 soluzio, 2 gauza egin genituen. Bueno, batetik, gero fijatzen bali mazate, fijatzen bali mazate makinan atzean, zulo batzuk da egin da, eta zulo horiekin ventilatu iten da makina. Orduan, bueno, hola, bintzat pixkat, freskatzen da. Gero horretaz aparte, gauero Raspberry Pia itzaliten dugu, eta temporizadore bat daukagu jarrita, goizeko behatzitan, hola, Raspberry Pia pizteko entxufatu inbarra. Orduan, temporizadorekin, klak, piztu iten da, goizero. Orduan, itzaltzen dugu software bidez, eta pizten da. Hori izan zen, berotasuna arazoa konpontzeko soluziotako bat. Motel zebiela ikusi genuen, hainbat egun martxan ibili ondoren. Orduan, bueno, itzaltzeana baita ere izan zen, horrentzako soluzio bat. Eta gero beste arazoa zen, papelik etzeganean, inprimagailuan software hilara, kubseko hilara, halako dokumentuak gehitzen juten zian, eta hainbat dokumentu zaudenean, bera, ez dakiz, nahizulako, blokeatu iten zen impresora. Orduan, bueno, horretarako beste soluzioa planteatu genuen, eta zen krontab batean, halako script txiki bat 15 minuturo, 2 lan edo gehiago balin badaude, ezabatu eta jazta. Eta hola deno pozik. Orduan, bueno, bueno. Bueno, hainbat
hobekuntza dauzkagu planteatuta, hor ikusten den, ez da ezer ikusten. Bueno, hainbat hobekuntza dauzkagu planteatuta, txoin, jarrikoet. Osoa jarrikoet, bainola jarrikoet, eta jazta. Bueno, hainbat hobekuntza daude egiteko, bereziki azkartasunakin erlazionatuta zeo. Nahiko motel dabil eta jende orokorren horretaz kejatzen zaigu. Orduan, ze aukera daude horretarako, imprimagailu aldatzea, Raspberry Pi berri bat jartzea izango litzake beste aukera bat, edo PDF-ak, oain iztegia PDF-ak dira, orduan gehiago konprimatzea, horako hainbat aukera daude prozesu guzti hori azkartzeko. Zer, oain, gutxi gara bera, berrogei, eta iztegia aukeratzen denetik, 35-40 segundu inguru taratzen dira imprimatzen. Eta, gaur egungo gizarteantzat esaten dute motelegia dela hori. Eta, gero beste hobekuntza bat nahi dioguna da, iztegiak datu base formatuan jartzea, iztegietako edukia datu base formatuan jartzea, hola, ez bakarrik euskeratik beste hainbat hizkuntzatara iztegiak egiteko, baizik eta ja, hizkuntzen arteko iztegiak egiteko. Hau da, oin 50 iztegi balin baduzkagu, 2.500 iztegi, 2.500 iztegi inguru sortuko genituzke hola. Eta, gero, bakarrik zuei erakusteko, ez dala, oin iztegiak imprimatzeko erabiltzen dugu, baina gauza gehiago egin daitezkela, adibidez, tabakalerako agenda kulturala imprimatu liteke olako iztegi batzuekin, zinemaldiko agenda imprimatu liteke, ipuin laburrak ere norreiten nahiko balitu, imprimatu daitezke olako makinakin, edo, 150 euroko bileteak imprimatu nahi balin bagituzue, baita ere erabili dezakezue. Eta, hoxe berazan, sentitzen detalako hori gaizkiotea, baina, eskerrik asko. Galeari badakan norbait? Eta jende gehiago dago, orduan denon artean erantzungo dugu. Listo. Eta orduan, hobekuntzak aparte, egingo dituzue gehiago, makina gehiago, en serie, edo. Ez daukagu, oraindik ez daukagu olako serien produzitzeko. Ez dut aipatu, baina erabili egun kode guztiak GitHuben dago baita. Orduan, beharko balitz beste makina bat eta arkitektuak ere planoak badauzkate, eta gauza gordeta dauzkagu. Orduan, hau, puntilekin esango dut, eta beti puntilekin esaten dut, teorian ez da elitzake gogorra eta elitzake luzea izango beste makina bat garatzea. Teorian, gero praktikan ja, beti suertatzen dira alako arazoak, eta hola. Baina teorian, simplea litzateke beste makina bat sortzea, holako beste makina bat sortzea. Baina ez dakagu gola aurre ikusita serien sortzea gehiago. Jarri berrek zu, Donosti nahi non baiten? Egontza, autobus geltokian egonda oain arte, haingoz irikilapsen, ze? Oaingoz irikilapsen uste etengo dela, ez dakitzen denborako utziko diguten hemen eukitzen, eta gero planteatu zana zan tabakalera beran jartzea. Baina, oainik gauza horiek ez dauzkagu gola zehaztuta, ez dakit, seguro. Ez daukagu gola, oainik txoiten gaude ez, oaingoz hemen egongo da, eta gero ez dakit, gero igual tabakalera beran, edo bate dakinun. Unai gorrotxategi naiz, eta Talaios kooperatibatik nator. Gaur, Interprest aurkeztuko dizuet. Interprest Talaios kooperatiba eta Abiantik kooperatibaren artean egin dugu, eta Donostia 2016-en proiektu bada, irikiaren proiektu bat. Apagoitz. Itxen, pixkata hundiago jarri nahi dut.
Ez dakit zeratik ez da bien. Vale. Ba, F5. A ver, vale, horren modiru di baitz, vale. Bueno, zer da Interprest? Interprest da katxarro hau. Bai? Eta zer da? Da, interpretazio sistema bat, azpiegitura bat. Zertarako? Hemen euskaraz ari gara gaur, norbaiteke ulertuko ez balu euskara, jarri genezake hemen interprete bat, kabina batean edo aparte, eta interpretatu, baina beharko genituzke, horietako petakak nola erabiltzen diren hitzaldietan, eta oso garestiak dira, bai? Orduan guke esan genuen, bueno, guatzen egitea sistema bat, hori baino askoz merkeagoa, librea, eta hobea, zeratik ez. Eta orduan pentsatu genuen, bueno, egin dezakegu mundu guztiak ditu mugikorrak, orduan funtzionatzea mugikorrekin, eta horrela azpiegituran pila bat aurreztuko genuke. Orduan Interprest sistema, gaur egun, da katxarro hau, guk montatu dugu, esplikatuko dizuet, eta gero zuen mugikorrekin dabil. Baina hasierako prototipoak ziren egin genituen alako Raspberriekin Pi-FM proiektu bat badago, FM bitartez, eta esan genuen, bueno, egin dezakegu FM bitartez, soinu txarteltxo bat sartu Raspberriari, alako 20 zentimetroko kable bat jarri laugarren pinean, gogoratzen dut uste dut, eta Pi-FM-erekin, FM edo zen FM katxarrorekin, frekuentzia konkretu batean, entzuna altzen norbait, mikrofono batean interpretatzen ari zena, ez? Esan genuen, bueno, FM, gaur egun, 2016, beste teknologia berriago batzuk guazen erabiltzea, ze seguraski, audioaz gain, igual beste gauza batzu landu ditzakegu, informazio gehiago pasa, mezuak, edo, bueno, dena delakoa. Eta orduan hasi ginen pentsatzen mugikorrera pasatzea teknologia. Alde batetik, bueno, hobekuntza posible gehiago zituelako, baina bestetik, Raspian erabiltzen genuen TCP/IP bidezko konexioak erabiltzen genituen. Aizkast erabiltzen genuen audio zerbitzari gisa, eta horrek delay dexente sortzen zigun. Gainera, orduan irakurle, entzule bezala mugikorra ere erabiltzen genuen, baina mugikorraren nabigatzailea. Eta fabrikante bakoitzak egiten ditu mugikorrak nahi duen modura, inkluso fabrikante bera mugikor modelo desberdinak, oso desberdin erreproduzitzen zituen audio horiek. Naiz eta audioa librea jun, OGG, MP3, oso gaizki zebilen. Batzutan 3 segundoko dileia zegon, beste batzutan 10, beste batzutan 25, eta kristoa zen. Eta orduan esan genuen, behar dugu app bat. Ez, normalizatzeko. Guk nahi genuen dena libre egin, webean, ez dakize, baina imposible. Eta orduan pasa ginen, esan genuen, bueno, TCP-ez, guazen UDP erabiltzea, askoz azkarrago izango da, eta gainera, dago gauza bat, deitzen dena multicast, esan genuen, ostia, multicast erabili badezakegu uin bidez, bada perfecto, ez? Ze gainera multicast, suposatzen da horretarako balio duela. Bueno, multicastek, ez egun funtzionatu, multicast oso polita da paper gainean, baina kablearekin funtzionatzen du wifi bidez ez dabil. Eta orduan, egin genitu ñapa txukun batzuk, gero esplikatuko dizuet, denbora baldin badukat, eta bueno, lortu genuen Interprest hau oren esplikatuko dizuetana. Zer da Interprest, nola funtzionatzen du? Bueno, daude, alde batetik interpreteak, interprete bakoitzak badauka bere mugikorra, eta entzule bakoitzak, kasu honetan zuek, o interpretazioa behar duenak, dauka ere bere mugikorra. Orduan, interpretearen mugikorra, bueno, entxufatuko dut, bitartean, interpretearen mugikorra, wifi bidez, ze katxarro horrek bi wifi sare ateratzen ditu, bat interpretentzako eta beste bat entzuleentzako, interpreteak bidaltzen dio seinalea router katxarro horri, eta katxarroak bidaltzen dio audio seinale hori entzulei.
Vale. Pizten ari, vale. Primeran dabil, apia. Vale. Vale. Zarata hori interprestek egin du. Horrek esan nahi du. Horrekin ja martxan dabil, bai? Orduan, esplikatu dizu dena, bakarrik behar da router katxarro hau, guk montatu dugu, hardware konkretu bat da, zuek erosi eta instalatu dezakezutena, eta mugikorrak aplikazioak behar dira. Sortu ditugu bai Android eta bai iOS-entzako. Orduan, interpreteak zer egiten du? Interpreteak jartzen ditu kasko batzuk, kaskoak, mikrofono bat behar duelako interpreteak, eta mikrofono hori konektatzen du mugikorrera, bere mugikorrera. Jazta. Eta entzuleak berdin, entzuleak bai kaskoa jartzen ditu, ze bestela izango zen kristo bat, ez? Eta berdin. Eta nola konfiguratzen da, ze ekitaldi bakoitza oso desberdina izan daiteke. Demagun hemen daudela bi pertsona, batek bakarrik alemanez hitz egiten du, eta bestea bakarrik suahilieraz. Barduan beharko genituzke, bi interprete saio honetarako, bat alemanieraz interpretatuko lukena, eta bestea suahilieraz. Orduan, klaro, ekitaldi bakoitza desberdina da, konfiguratu behar da. Ikastola batean guraso bilerak beti izango dira euskera gaztelera, eta jazta, baina, konfiguratu daiteke. Eta horretarako, webgune baten bitartez, daukagu, ekitaldien editorea. Webgune honen bitartez, konfiguratzen duzu zure ekitaldia, esaten duzu zenbat hizkuntza dauden, eta fitxategi bat deskargatzen duzu honen bitartez. Fitxategi hori USB batean gordetzen duzu, eta sartzen diozu katxarro honi. Eta jazta, ja autokonfiguratzen da. Egingo dugu frogatxo bat, lagun batzuek ja aplikazioa badukate. Orduan, ikusiko dezute Interprest wifi bat dagoela. Altxa, mesedez, forabatuko duzutenak. Altxa? Altxa. Altxa zuek, izutik. Dani jakiteko, hau prototipo bada eta probak 20 pertsonekin, baina hortik gora problema ditu, denek batera ez dugu ingo. Eta oraintxe bertan dago bakarrik gaztelera, konfiguratu orduan. Ni sartuko naiz interprete bezala, nire wifi-a da IP, baina zuena izan behar du Interprest. Logeatu behar naiz, interprete bezala. Zenbat demora dokat, Gorka? 2 minutu. 2 minutu? 2 minutu eta gero 5 gehiago. Eta orduan ateratzen zait pantalla bat, botoi batekin. Orduan botoiari eman, eta ja hitz egiten hasten naiz, eta orduan ja mugikor batzuetan ja hasten naiz entzuten, bale? Hori da sistema hau. Txablau bero bat. Bale. Kendu dut ja, Kendu. Orduan, esplikatuko dizuet pixka bat, gure arazo handiena zein izan zen. Eta da, guk multikasta erabili nahi genuen, baina ezin genuen paketea duplikatu eta gainera moldatu. Claro, pakete guztiak bidali berke ditugu mugikor guztietara, baina gainera pakete horren helbidea, destinatarioa desberdina da. Orduan, interpreteak produzitzen duen seinalea, UDP seinalea, pakete horiek moldatu beharko genituzke mugikor bakoitzarentzako, bai? Ni ez naiz espertua saretan,
zerbait gaizki esaten badet, mesedez altxa, bai? Bueno, kontua da. Bai, vale. Orduan, kontua da zer, eta multikasa ez ebien, orduan ze pentsatu genuen, bueno, guazen ñapa bat egitea. Guazen destinatario bezala, origenean, osea, interpretearen mugikorrean, guazen jartzea destinatario bezala, bai? 5 minutu, vale. Guazen destinatario bezala jartzea multicast IP bat, paket, osea, destinatario bezala, baina gero, benetan unicast konexioak egin. Orduan, mugikor bakoitzak, irakurri ahal izango luke pakete hori, ze osea, multicast IP-a duenez, edo nork irakurri dezake, baina unicast konexio bat eginda. Eta hori izan zen gure zortea, soluzio hori topatzea, ñapa bada, baina, bueno, jakmitinean presentatu genuen, eta esan ziguten, bai, hori da modu bakarra egiteko, orduan, jakmitin seal of approve, eta aurrera. Orduan, bueno, pentsatzen badezute, badagoela beste soluzio bat, gu esponja bat gara, orduan prest gaude entzuteko. Bai, esku bat altxo dezute? Vale. Ustut hori zela esan behar duen guztia. Así que, bueno. Bai, esan behar duen gehiago. Donostia 2016ek bi olako bikatxarro ditu, eta eragile sozialei eta kulturalei eta uzten dizkie. Hemen daukazute informazio guztia, hemen txe mai hontan utziko dut, orduan, informazioa daukazute hemen ikartu, eta horixe, animatu, guk prototipo batzuk orain egiten gabiltza, orain da prototipo bat, osea, ez da zerbait produkto bat ateratzeko moduan, orain akatsa ditu, mugikor modelo askotarako prestatu behar dugu, kristo bada hori, inkluso iPhone desberdinetan batzutan badabilkigu bestetan ez, kristo bat. Claro, euki berritugu mugikor pila bat, frogako horiek egiteko. Orduan, bueno, orain dikan garatzen gabiltza, hobetzen, inkluso, bueno, hobekuntza posible batzu dira ere, zergatik interpretea hemen egon, ze hau argindarra eman eta dozin tokitan erabili daiteke, mendian bateria batekin adibidez, ez da interneta behar. Baina interneten eukiko bagenu interpretea, internetekin konektatu eta interpretea bere etxetik pijaman, posibleko luke saio bat interpretatu ere. Zeratik ez, bueno, bai, galderen den saioa. Bidatu nahi ditut. Bat, kostua eta bigarrena ze distantziatara edo... Bai, distantzia jartzen dezun hardwarearen araberakoa. Hau, ordenagailu txiki bada, wifiak dira bi mini PCI Express, eta orduan jartzen dezun katxarroaren araberakoa da. Hemen froga egin genezake, baina nahiko potentea da wifi hau. Nahiko potentea da. Normalan behar baino gehiago. Hala ere, berez eskalablea litzateke, ze nola wifia den, bueno. Dirua, prototipoa, orentxe bertan batzuk eskatu digute, eta esan digu, bueno, 500 euro. Berez, produktua izan behar duen, ez dakigu zen balioko duen. Agian gutxiago, agian gehiago, ez dakigu. Gutxiago neko genuke, baina... Nola daramazue mugikor desberdinentzat funtzionatzeak? Ze nik uste nire abialin izula eta... Bai, bueno, begiratzen dugu modelo bat, esan dugu, bueno, zenbat urte ditu modelo honek. Ja, bale. Merezi du. Ez dakit zurea kasu hori den, ez dakit. Hori da lehenengo kortea. Ez que daude milaka modelo, orduan, guztieta... Bale, ez, bere momentuan, bai. Zan izun arazoa zeudela, ze guk erabili dugu oso ondo funtzionatzen du, baldin eta mugikorrakin asmatzen badezu, gugea prototipoa eskatu dugunak, orduan, baina hori... Bai, eta gero, kontua da, karo, nola, berez, ez dakigun, ez da aplikazio normal bat. Orduan baitu, nola sarearekin jolasten duen, eta asko jolasten duen, ez dakigu ere askotan arazoan ondik datorren. Eta hori dena investigatzeko ere, oraindik denbora ez dugu hartu.
Osea, badukagu zerrenda luze bat modeloena aztertu behar duguna oraindikan. Ja, orduan, mota desberdinean, osea, modelo desberdinean arazoa toki desberdinean sortzen da. Osea, ez da denetan toki berera jo behar arazoa konpentzeko. Ez dakigu. Ez dakizu. Vale. Niri buruatorri ezte traba txikitxo bat, eta imaginatu gaur hemen erabiltzen dugula sistema hau egun guztian zehar. Ni ongo nintzen egun guztian zehar nire mugikorrean internetik gabe, ez? Nau konektatuta zure gailura. Traba handitxo bat gaur egun frikientzako. Egia da. Pentsatu dugu, halako interneteko zerbitzua ere, ematea, hardwarea nahiko ona da, eta adibidez honek ditu 3 edo 4 portu Ethernet. Eta, jarri daiteke interneterako irtera bat, eta mugatu zerbitzu ohikoenak, WhatsApp, Twitter, nahi dezu jendeak tuiteatzea, orduan. Eta ez dakiz zer, eta orduan ematea ere zerbitzu hori. Claro, hori da folloi bada, ari zara zerbitzua ematen aparatu horrekin. Orduan delikatua da. Hau, aplikazio ohikoena, edo jendeak gehien eskatzen diguna, da lan bilerak, guraso bilerak ikastoletan, beti euskararekin lotuta batez ere. Askotan gertatzen da, beti daudela pertsona bat, 2 pertsona bilera batean ez dakitenak euskaraz, eta orduan ja jo behar da dena gaztelerara. Orduan, leku horietan, ez dagoela azpiegiturarik egiten delako auzo batean edo eskola batean. Eta ez dago dirurik ere ordaintzeko, batez ere leku horietarako dago bideratua. Odain idakaslea dena ingo dut. Antzeko proiektudik egongo alda munduan? Ez dakit. PFM. Gu PFM-erekin hasi ginen, eta antzekoena hori. Ez dut aipatu, baina baita ere mezuak bidaltzeko aukera dago. Eventuaren moderatzaileak prestatu ditzake aurretik mezuak momentu konkretuan bidaltzeko. Orain taula gainera, Unai Gorrotxategi igotzen ari da. Talaidos Kooperatibako ez dakize, link bat eta argazki bat. Eta horiek pusheatu egiten ditu moderatzaileak. Holako gauzak ere ditu. Guk ez dugu ikusi holako antzeko produktorik. Batez ere, noiz da baliagarria hau, hizkuntza gutxituen munduan. Eskerrik asko. Bueno, arratsaldeon.
Eta, bueno, hasiarretik pare bat disclaimerreo. Bat, aurkezpen hau bea Mikel eta Bixon artean prestatu gendun, eta aurkeztu zoan Mikelek Donostiako Python jardunaldizetan, PIS 2016an aurten irailien uste dut. Aurkezpena inglesez izan, eta, bueno, transparentizia inglesez egongo dira, nik euskara zitzen godet, inglesez bastante geizkixo moldatzen nahielako beste gauzen artean. Eta bi, eskaera bat antolatzaileei, datorren urtean ni lehen. Ze hiru bat transparenti zapaldu diate. Orduan, hiru lau txisteia ikusitxe okiko deuz, bale? Bueno, eta behin honek kontauta, bizkor, ze printzipioz 20 minuturako eustet prestatu gendula, así que, bueno, berez ere bizkor ritzetzen dut, gaur igual bizka gehitxugo, bale? Bueno, bat, oso ondo, primeran, ari, jo. Bueno, lehenengo zapaldu dago transparentizia, gure enpresan aurkezpena, kodezintaz, bai, lehen erralek aurkeztu duan moduan, bueno, kodezintazen lan etxen deu, hori da gure stack teknologikoa gehien bat, bale, nahitxe beste gozo batzuk ere erabiltzen deuzen, gehien bat Pythonen oinarrituta, eta internet mundura enfokauta. Bai, orduan, bueno, kontatuko dizuet pixkat nondikan egatu gehan Ansible erabiltzea eta zer dan Ansible, bale? Ansible, Ansibol, oaindikan badakau gure gerra txikisa etxe barruan, nik Ansible esango dut, bale? Bueno, azken finean Ansible da, zerbitzarixak orkestatzeko, konfiguratzeko, bai? Vale, zerbitzarixak konfiguratzeko eta danak, digamos, bateratuta mantentzeko sistema bat, bai? Guretzako oso importantia da, guk webgintzan, ez dakau, adibidez, gure kasu ez da proiektu handi bat dakauna, eta, bueno, horta 5 lagun dedikatzen deuz sistema mantentzea, eta hori, demagun, web bakoitza bezero batena dela, eta bezero bakoitza horri biztalatu behar dixola bere ingurunia, ez da? Eta orduan, pentsatu, baldin badakau, kasuiko nenian, 6.000 bezero, 6.000 makinokiko genduzke. Eta hori mantentzia banaka oso gaitza, eta horlako sistema bihar gendun. Baina, ingurune hontaiatu gara, historixan, ez da, 2001 uste da zerla enpresa lanian, eta orduan bere garaixan Mondragon Connect deitzezan enpresakin arrasaten zauan, MCD Telekomeko, oain MCD Telekom uste dela, eta hor zakau zen, 3 zerbitzari, eta hor más menos instalatzen gendu zen guk gure garapenak, guk orduan garaixan Zopekin lan etxen gendun, Zope da Tomcaten antzeako gauza bat, baina Pythonenen ja, web aplikazioa zerbitzatzeko azpiegitura bat da, eta orduan hor zakau zen gure instantziak, eta hor zabaltzen gendu zen gure garapenak, eskuz, literalmente eskuz. Joten genduen, bukatzen duen garapena, eroten genduen bukaerako zerbitzarira, han jartzen zan martxan, Apache konfiguratzen genduen eskuz, DNS konfiguratzen zian, eta hortikan aurrea online zaban, beti ere web mundu onta enfokauta. Baina, zorionez azten joan ginean, gero eta bezero geixo zian olako biharrak sakazenak, eta lan eredu hori esan bidera garrixa. Orduan, pasatu ginean VPS eredu batea, bere garaixan ZTI ditzezan enpresa amerikar bat esautu gendun, FreeBSD-ekin lan etxe zoan, eta, moten zigun CHR-ruteatako ingurune batzuk, eta hor gitxi gora bera, antzeako lan etxen gendun, instalatzen gendu zen makinak eta konfigurazio apur bat etxen gendun eskuz, baina beak ja ematen zigun Zope ingurune bat. Egun oso komuna da PHP inguruniak eta WordPressentzako prestatu zen ingurunea topatzia, baina Zopentzako topatu usazue bat. Albaldima, eta oain topatzen den arren 2005 da oso gitxizian. Orduan guretzako oso komodua zen. Kontratatzen gendun VPS bat, minimo bat instalatuta zauan, han gure garapena jartzen gendu zen. Eta hola, bastante komodo zen ditu ginean, eta hola lan gendun. Ze pasatu zen? 2009 inguru hontan, enpresa honen jabiak erabakizuan aspertu zela beha sistema administrazioan munduaz, eta beak surfetxan ezoala jun jauaira, eta enpresa itxizuan. Literal, 3 hilabeten burunen esan ziduten, guk hau itxengo deu, 3 hilabete dakazue nahi zuen etxeko. Eta orduan, claro, sudores frios, 3 hilabete buruan erabaki behar zen gendun, zerretxen gendun. Eta enpresa moduen erabaki gendun, gitxienez gure bezeruan ostatatzia, sarduratzia. Eta orduan momentuan aukeratu gendun, erabaki gendun, zerbitzari fizikuak alokatzia Dina Hosting deitzezan enpresa galiziar bat da, 3 laboratu gendu zean, referentzia hona sakau zen, bezero batzuk eskatzen ziguten makinak fizikoki Espainien eukitzia, legedi kontuak, eta lau kontuak, eta mitzat hortikan
hortikan tiratu gendun, eta gitxi gora bera gaur arte eredu hontan mantendu gea, bai? Eta ordan uste azken egorrek kuenta, 30 bat zerbitzari fiziko sakauzen, bai? Zerbitzari fizikuak hasieran oso ondo etorri zakuzen, nahi gendun etxen gendun eta deseitzen gendun, baina ni neuk sistema administratzaile arduri ere badakat gure etxian, eta ez nagoan lasei. Zerbitzari fizikuak apurtzen dira, diskoak apurtzen zakue, segurtasuneko biseta sartu dut, gauza lan desente ematen daue. Eta beti eukidu behi bat ipinitxa cloud azpiegituretan eta olakutan. Arazu esaten zen, sasoi baten, hor ingunune hortan, Amazoneko AWS zerbitzuak azten zian, martxan zian, bat ez da eman zemeik ulertuko dani presizio politikak, Amazonenak ez da izakula ikusi dezuen, tablo horrek, nun makinak esaten dizuen, zenbat ordu erabiltzen baldin maizu zeta painoetakua, baina ez da ekitzar 24x7ko zerbitzari batzu dionak, web zerbitzari xatian neurrixan, orduan bezero txikixantzako oso gaitzazan kontura ateatzia, eta pixkat baztertu gendun, baina beti ardura horrekin, ez da. Eta, uste eta aurten urte hasieran erabaki gendun nahiko zala ezin gendula eredu honekin jarraitzu, virtualizazioak asko aurratu deu, cloud hornitzaileak asko zabaldu dira, eta zigina pixka zerixo bilatzen, eta topatu gendun digitalozean deitzen den hornitzaile bat, SS diskuetan oinarritxutan ematen digu makina virtualak, eta importantia gure dimensioetako, gure bezeron dimensioetako bastante fragmento politxe ematen digula. Da, oso makina txikixetatik hasi eta nahi duen aurrira arte kitxi gora bera. Baina zek hartzen dago honek. Azkenian lehen komentatzen gendun kontu hori, ez? 6.000 bezero, 6.000 makina. Horreganak kudeaten behar dira. Horreganak kudeaten behar dira, horreganak instalatu behar dira, jarri behar zeko zerbitzarixak ondo egotia ze arduratu behar zea, arduratu behar zea firewallak egotiaz, SMTP ondo konfiguratu egotia formulazioak bisaltzeko, mila administrazio lanetaz arduratu behar zea. Eta ezin da, realmente ezin da eskuzen. Oso denpora konsumitzailea da. Gu behintzat ez geha hosting enpresa bat aluso, eta ez dakau ontaz arduratuko den departamentu bere iztu bat. Digamos, hau, enbiarreko lan bat esan da. Orduan, automatizazioa bihar gendun. Derrigor. Automatizazioa eta replikabilitatea, badozitzu batzuk ez da ditxela oso ondo zela esan euskera, baina, entorno kontrolatu batzuk eukitzeko biharra eukideo, baina bigarren zapalduteko transparentzia esango dau, eta baina orduan egiten zer automatizatu. Alde batetik aldan dana. Bado sorte hori esaten dugu, SSH bidez hartzen zen momentuan urruneko zerbitzari batea, automatizazio aukera bat galdu dezula. Hori oso muturre eraman da, ezta? Orduan, alde batetik guk gure enpresian jarduna da web aplikazioan garapena, eta hori bai basakauna dela lortuta automatizatzea, build out eta fabrik deitzen dian tresna batzukin, Python tresnak dira, guk Python ingurunia lan etxen dugunez, azken finean, zuk zehazten dezu script bat esaten diozu zela nahi desun zure aplikazioa eta hori ejekututa instalatzen da, baina beti ere aplikazio honedanak bihar dugu azpixan sistema eragileko lanak egin da egotia. Fabrikekin lortu leike zeo zer, fabrika azken finean da Pythoneko modulo bat, SSH komanduak lokaletik remotoa ejekutatzeko, baina oso kontuz ejekutatu behar dezu. Esaten bai oso erabiltzaile bat gehitzeko eta erabiltzaile hori existitzen baldin bada, hori excepzio bezala, excepzio hori tratatu behar dezu, eta orduan lan horredanak, eta hola beste edo zer, hartu behar. Oso programazio defensibuen behar da, benetan hori, bestakitz, 60 zerbitzariko parke batea lanzatu eta zu tranquilota juteko. Orduan, aplikazioan automatizazioa lortu dezakon, baina falta zakon gure zerbitzarixak aprovizionatzeko, gure zerbitzarixetan oinarrizko komponente horredanak instalatzeko automatizazio lan hori falta zen. Eta ez bakarrik komponentien instalazioa, komponente horren konfigurazioak aldan neurrixan desaten ditut etxe baldin badia, beti do errore probabilidade asko txikisa. Gu ja landuta baldin badakau dokumento baten zela hon behar den zerbitzari hori helburuan, egotia dela, eta kitxu zuk izere engabe, bai?
Eta hortan ari ginen olako sisteman bila, Ansible honekin topein gendun, bai? Ez da bakarra Ansible konfigurazio kudeaketatako sistemia, Puppet da beste bat bastante zauna, baina bueno, hau Pythonen oinarritxuta do, Red Hatek libreki eskaintzen deu, eta Pythonen garatu honean guretzako oso komodua da, ze plugin demaun garatzeko orduan ezagun etxezako, bale? Orduan Puppet probatu gendun, baina bueno, erramintxeak guztiz ikasi behar zen, orduan bat ikastekotan guk bideo ontatik jarraitzu gendun. Ez dakat Puppeten kontrako izere, ez nahi hasiko hemen flame baten bato beste, ez nahi sartuko kontu hortan. Bale, orduan Ansible hau da, oain jarteko... Bueno, ez da gitza bat juten dan, Ansible hau... Zapaldo etxet? Bueno, Ansible hau da azkenien, oain arte kontatu dizuten kontu honek lortzeko tresna bat. Motore bezala, definizio hor da zuen, definizio potolotxu bat horre eunan webuenetikan hartuta, eta finian da zerbitzari xietako aprovizionamientua konfigurazioan kudeaketak eta inkluso deployment, ez da giztu da ditxu, deployment horrek etxeko tresna bat, bai? Bastante simplia da, bai? Egun beste zapaldu, Bastante simplia da. Demaun, oinarritzen da IAML fitxategi baten, bai? IAML fitxategiak ini estiloko fitxategia dira, bastante estandarra dira konfigurazioak eta idazteko. Pasatzen diozu hori Ansibleko motorrai, eta horrek enkargatzen da, zerbitzariak konektatu, eta zuk zehaztu diozun, bai? Lan horrek betetziaz. 5 minutu batzaia, pixkat aurrat, bai? Demotxuan nahi dizueten, bale? Orduan, listo, ez? Ja, zergude zerbitzari martxan. Ez te bukatu, Bale, venga. Adibide txiki bat, Ansible fitxategi minimo bat, bai? Fitxategi hau, IAML fitxategi hau, hori da formatua, pixkat ikasi biharrekua, arrotze esan lehiken hasiera batian, baina hor zehazten da, gure zerbitzari xan, helburu egoeria zein nahi deun esatia. Gu nahi deu, hau lan, Ansible lan hau bukatuta gero, gure zerbitzari xan, eotia erabiltzaile bat zeldem deitzen dana, eta hortaz aparte, Nginx web zerbitzari xan paketia instalatute eotia. Bai? Orduan, nik esate dizuet funtzionatzen doala, bai, baina jarriko de martxan, bale? Orduan, ez dakit pantalla beltza ikusten dezuen, ikusten baldin badezue Santa Lucia biztea kontzerba da izala. Eta okerro dugu. A ver. Bueno, Ansiblen instalazioa, Python mundutik antzatozen antzako, pip bidez etxen da. Pip install, badakazue beste hori bat nahi badezue liburirako, pip install zibera kontu honek, Ansible instalatzeko. Vale, control L. Bueno, ez da oso ondik ikusten, bale? Ansible playbook da komandua exekutatuko dena, eta zen IML hori da nik prestatu duten fitxategi xelen aurreko transparentzian ikusi duena, bai? Orduan zaten diot, Ansible playbooki root zerbitzari konektatzeko zerbitzari batea, IP batea, momentutan host fitxategi xan host fitxategi xan zehaztuta dauan zerbitzari batea, konektatu root erabiltzailea ibiltzen, eta aplikatu nik zetme IML hortan zehaztu zituen erreglak. Lehen lankide bati eskatu diot, erabiltzen den close zerbitzu hontan sortzeko zerbitzari bat, bai, IP helbide bat eman diate, ateatzen manai amendik, erakutziko dizuet, ez dagoela web zerbitzaririk. Bale, hau da, deployatuko duen zer... Bueno, hor ikusten da, unabletuko net. No toques mucho. Ya pikuta una. Bueno, sentitzat.
Bueno, pasauko nahi bestea, bueno, bueno, orain, ere ez, pantaiak. Pantaiak planatu beharko dira. Eta konfigurazio. Joder. Pantaiak, Administration. Bez. Eta ez aldaka bilatzailea. Bez. Ah. Txin. Epa. Olo. Había beste zerbait izan da, hemen zerbait. Se ha fundido, bai. Lusatzen. Dago lusatuta. Ah, bueno, atean navegadore bat horretzen. Bueno, meia atatzen duzunean batzutan blokeatzen dut. Ingurula. Hori bai, zabalduta da, utzi dut. Egin behar da, bai, hori da. Ez izpilatu, eraman navegadorea eta kitxu. Ez da lan nagoa izan batek. Navegadoria zabaldu jazu. Eta arrastra besta aldea, eta kursoria. Bai, eraman kursoria. Mundako nahi. Bueno, barkatu. Hau esango da orduan, bueno, gaur arratzaldian sortu duen zerbitzarixea da hau, Linux bat apelo daka eta gure sarrerako kodia, bale? Ikustezune moduan ez da web zerbitzaririk ez da ari erantzuten. Hemen ejekutatuko dut Ansible kodia. Segundu bat. Vale, eta hain gelditzu nahi nik konexio gabe. Bueno, sentitzen dut, efekto demo. Ez nahi geixo lusatuko. Bai? Bueno, vale. Bukatuko dut ordan nerea satixea. Vale, bueno, demo ikusgarri hau eta gero, kontatzen dizuet, ikusi dezuelen, zela Ansiblek oinarritzen den IML fitxategi honek, azken finean definitzen ditu Ansible komanduak, oinarrizko komandu honek, user eta apt esan lehikesenak, sistemako korian datoz, eta horrek azken finean etxen duena da, horrek etxen duela. Nazukor zehazten diozu user komando honekin, zeinan erabiltzea izena, nahi dezula sisteman egotia, eta zeinan erabiliko da xela. Holako komando bakoitza bere parametro zerrendia daka. Ni ez noi esaten behiratu jazu eta sistema baldin bada borratut, ez. Ni nahi dut egotia eta baldintza hortan egotia nahi dut. Hortikan aurrea, berdinzat. Pilo bat komando dakaz oinarrixan, baina baliteke, baliteke zeukitzia zuk bihar desun lan hori, ezin lan nahi dezula instalatu eta ez da guala kore sisteman. Hortako do, Ansible Galaxy deitzen den kode reposito isuga, apt erabiltzen baldin badezu, antzeko filosofia da, baina jendiak garatutako komando berezi o pluginak gehitxuta horra. Zuzenian
APT, o, bueno, ez da sistema erabiltzen desu, bueno, enpaketatzeko sistema badak Ansiblek, eta Ansible instalantzeko komando bat ejecutatzen dezu, konektatzen da horrak, repositorio horta, deskargatzen dut, hortikan aurre eskuragarri dakazu, sistemako beste bat balitzake bezala. Bai? Normalian, ez dira, zerbitzarixak ez dira banaka prozesatzen, bueno, banaka, rolak deitzen dian kontzeptu bat aplikatzen dio, demagun web zerbitzarixa dakauzela, o datu base zerbitzarixa dakauzela, bai, eta orduan hor zehazten dau, IML fitxategi olako baten, gure web zerbitzarixak ze baldin ze karakteristika eukiko dituen, da gure datu basiak zer eukiko dituen, gure tipologia desberdina zer eukiko duen, bai? Lehen ikusi dezu zela host izeneko fitxategia pasatu dioten parametro bezala Ansibleen ejekuzioai, bai, hori da Ansibleak erabiltzen dau inventory deitzen dion kontzeptu bat da ze host zerrendai aplikatuko dioten pasatzen diozun parametroak, bale? Hori estatikoan eukitzia, bueno, ondo do, ez da txarra, baina oso kontzeptu potente badaka da inventaixo dinamikoak, bai? Nik Python script bidez, eta kasu pasatu nahike, host fitxero bat pasatu jarrenean, Python script bat pasatu nahike, eta horrek bueltatzen dit ze IP helbidei aplikatu behar dioten erregelak. Bale, hau zetako erabiltzen dago, adibidez, gure hornitzaile honek API bat eskaintzen dugu, Python bezero bat bidez konektatzen geana, eta esate jozu, bale, emaiazu web server bezala eta gehauta dakaten nire zerbitzari danak. Eta orduan nik horri, nik beste izerein gabe, nire web zerbitzari xai, aplikatuko dio bere arregelak, eta aplikatuko dio bakarrikan hor zehaz baldintza horrek betetzen dituen nahi. Kontzeptu ezela oso potentia, ze gu ja ez du, azken finean, host fitxero hori eguneratuta mantentzia lan bat geixo da, eskun lan bat geixo da. Baina guri dinamikoki, matemaldin badigu, gure hornitzailea, gure host zerrendia, guk ez daka binungo lanikan. Bueno, azkenian, kontatuko izo zela bukatu den, guretzako lan hau hendikan martxan dijuan lan bat da, ikasten ari gara, Ansibletaz ikasten ari gara, seguramente ez dugokiko Ansible konfigurazio honena, aztien aldatzen duzu hose, eta bueno, hortikan baguaz ikasten, baina bueno, azken finean oso erraza da aplikatzia eta probatzia, bai? Egun dakauz guk lan etxen duen proiektu bakoitzeko rol bana zehaztuta, gehi komon bat gure zerbitzari danetan eukin nahi deuna, eta aparte egun ireketetako mantentzen deuna, bai? Orduan, guk haule lehengokoz pasatu behar duenean, gure lehengo zerbitzari azpiegituretan, konturatu ginen, eskuzein dako landana bezala, gauza asko gaizkizo zela, eta Ansible gala zuzendu ziguten. Zehaztu gabeko firewall erreglak, eski konfiguratutako SMTP zerbitzarixak, eta abar, bai? Horrek zuzendu genduz, bale? Dinamikoana kontatu dizet, bale, eta egun, esan dizu moduan, lanien ari gegoen digonekin, ikasten ari gea, oso horrementxa ondisa da, baina, bueno, erabilgarri da, eta egunerokotasunean erabiltzen da. Gure deployment berri danako, migrazio danak, ontan hori nahi dugu. Baten batek esaten dugu momentuen web, emaiazu, nun instalatuko dut ez dakiz zer. Ansible playbook ejecutatzen dugu, makina berri bat sortzen dugu, eta kitxo. Bale? Epa, lebarkatu. Bueno, aurkitzu deun zen arazo txikixak, bai, arazo txua diazkenien eta egunero lanen behar dezunak. Hau oso politxea da, zure zerbitzarianak berdinak dian artean, bai? Karo, bai, baina detzen dizu batek eskenik FTP sarrerien nahi dut eta bakarrien nahi dut emendikan egotia, orduan horrek ipetablez erregla bere iztua behar ditu, o ez konfiguratu jasun eri hau honekin. Zerbitzari bat pixkatateatzen da momentuan tokitxikan, horrekin aparte kudatu behar dezu, erabatea o bestea, eta hori zelaen batzutan ez duten oso argi. Adibidez, kasu konkretu baten SMTP zerbitzarixa alojauta zakaun domeinuen arabera aldatu konfiguratu behar gendun, lokal hosteaz bisaltzeko e-mailak, eta hortako jake baten behar zen gendun. Pythonen idatzitza zagoan, nainal esan gendun, eta aparteko komando bezala erabiltzen dugu. Baina, holako lan txikixak bastante denpora konsumitzen dugu. Aurrea behi da, gure asmuak dira dana amendikan jarraitzia, horrek, deployment horrek neurri handi baten iraietik hona lortu deuz. Bado beste bat, arkitektura aldetikan ez dakigula ez gozo oso ziur erabiltzen duen eredua zuzena danik. Guk zerbitzarix eta zuzenduta dako Ansibleko konfigurazioak, ni pentsatzen dut web aplikazio gure deployment horren barne joan behar dela Ansible konfigurazio hori. Demagun nik nire weba publikatzeko, nire Ansible konfigurazioen nire proiektu horren barruen behar da. Eta pixkat uste negatzetik horren DevOpsan konzeptu hori. Garatzaileak zehazten dugu
Bale, nik bihar dut Nginx bat bihar dut, MySQL bat, Redis bat bihar dut, hona egiten bihar dut, baina hori proiektuan barruan sartzen da, eta garatzailea arduratzen da fitxero hori mantentziaz, eta Ansibleko erreglaz ejekutatziaz. Bueno, eta onarte, eta azkena, ja 3. haustu diatena. Galderaik, harririk? Galderaik norbaitek? Pizkat segurtasuna dena eta Suezia dena eta komentatu dezuna, generatzen du trafiko bat postu arradotan eta hola, eta orduan Sueziak edo betiko postuak eta gero root eta hori, eta ze root eragiketak egiten dira, orduan arrizkuk edo... Bai, bueno, arazuei firewallana esan hori, honek konektatzen da, SSH bidez konektatzen da, orduan, bihar du, lehengoz behintzat, helburu makinan SSH zerbitzari instalaute gotia, eta zuk sarrera eukitzia berta. Nik nire klabe publikoak igo ditute, automatizauta daka gure makinan sorreran klabe publiko batzuk, sysadmin taldeko klabe publikoak igotzen dira horra, orda nik SSH bidez zuzenian sartzen edo makina berritxan, nik ejekutatzen dute momentuan hori nire klabiakin konektatzen da, eta etxen du lan SSH bidez. Orduan, ez da gauza berezi bihar SSH sarreriaz gain, hau ejekutatzeko. Remotuan ejekutatzen da. Orduan, printzipioz ez dezu beste ikan bihar. Nire firewallan arazu eta hori esan da, helburu makinak, helburu zerbitzarixak, bihar esatia zure orokortasunetik ateatzen da, zeo zer berdin da. Ez ezken ni IP ontatik sartu bihar nahi, ez dakit, web trafikua analizatzea kaktibidez. Eta orduan, erregela berezi bat bihar deu, zure orokortasunetik ateatzen denak, orduan, zeo zeharren bihar dezu hori solventatzeko. Esteik? Bai, ez? Eskerrik asko. Eta bain, azkena. Bale, bueno, atxaldeon, ni Beñat naiz, eta hitz egingo izuet DevOps iburuz, hain modan dagoen movida hoi. Nik ezakite zehazki zer dan, baina, bueno, gauza asko egiten nahi da horren inguruan eta oso ondo daude. Eta espezialki hitz egingo dizuet, GitLaben CI Continuous Integration zerbitzu edo modulo dena delakoi, eta gero Docker, Linux kontainerrak, eta Rancher izeneko Docker orkestatzailea edo lo que sea. Orduan, 3 gauza hauekin lortzen dugu Continuous Integration eta Continuous Delivery. Hau da, guk Gitera kodea pusheatzen dugunean, automatikoki ejekutatzea hainbat eta hainbat lan, eta lan horiek egiten dute guk nahi ditugun gauzak. Besteak beste, kodea konpilatu, testak exekutatu, Docker irudiak sortu, eta gero Docker irudi horiek deployak egin, eta besteak beste. Orduan, demostrazioa daukat, eta jungo naiz esplikatzen, aprobetxatuta hori. Bale, orduan GitLab berez da GitHub bezala, baina GitLab hasi izan, da open source da, instalatu dezakezu zure zerbitzarian, gero enpresa orain da Open Core. Ez da iguala,
Orduan daukate beste bertsio enterprise eta horiena, bueno, behintzat gauza asko eta asko community editionean badauzkagu, eta besteak beste continuous integration da horiena. Orduan, aprobetxatuko hemen kontzeptuak esplikatzeko, hasiko naiz Dockerren asuntoarekin, eta hemen aprobetxatuta beste pertsona baten WebDAV in Docker. Proiektu hau da Docker irudi bat. Bueno, Docker da Linux kontainerrak diela makina virtual tankerakoak, simpleagoak, bizkorragoak eta modernoagoak, baina dena dela ez daukate funtzionaltasun berbera, zentzu batean kontainerrak kernel berbera eta partekatzen dutelako, orduan segurtasun aldetikan ez da makina virtual bat bezala. Baina gero funtzionaltasun aldetikan hainbat eta hainbat bentaja ditu. Bueno, segurtasuna beste bide batzutatik lortu daiteke eta Dockerrekin ondo jokatuta ez da berez arazorikan egon behar, baina beti ere ezin dira ibili olako lasai oso erabiltzen produkzioan. Orduan, Dockerrak irudiak, hori da, kontainerra, irudiakin sortzen dezuzuk jartzen dezu martxan kontainer bat. Kontainerra izango zen martxan dagoen ordenagailu edo makina virtual txoa. Zuk ejekutatu ditzazkezu hainbat operazio makina hortan eta publikatu aldaketa guzti horiekin irudia berriz. Orduan, irudi hori hartu eta beste leku batean martxan jartzen dezunean da aurretik antzenun berbera, ez? Hori da plana. Gertatzen dana da, LXC, dala Linux Container, LXC, Ubuntu eta erabiltzen dena, dala beste, azken finean, teknologia berdina da Linux Containerrak, baina ez da Dockerren kapa horrekin, LXC-ekin azkenean zuk irudietatik eta bar, egin dezakezu movida guzti hau, baina ez dago, hemen, Dockerfile izeneko aukera hau, nun Dockerfile hontan definitzen dugun gure irudia bilakatuko dena. Orduan, esplikatuko ez bizkor, nola azten den hau. Zuzenean, from, esaten diogu, nahi dugula beste irudi batetik anazteko. Azten gaia Ubuntu 16.04 batekin. Maintainer hori da, beste GitHubetik kopiatu nolako eta hori dena. Orduan, ikuste dezue, run, bla, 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 da komandoak ejekutatuko baldin bagenitun bezala. Komando kapa hauetako bat, gero irudiek daukate kapa edo layer edo lako izan hau eta komando hauetako bakoitzak gehitzen dio bat, ez? Orduan, gero ez eta gauzago gehiago jarri, gero ez eta potoloagoa, gero ez eta layer gehiago, eta badago, hasiera batean oso erraz hasi zaitezke Ubunturekin eta dena daukala eta hori dena proakin eta dena martxan jarri, eta gero hasi zaitezke pixkanaka murrizten, eta adibidez daude modan dagoen Alpine Linux dela, ez dakit. Justo kernela eta 5 mega ditu, ez? Eta hori Alpinetik aztentzea igual bakarrikan instalatzea duzu PHP. Eta hori nakazu kontainero imagen bat, dala 15 megakoa, ez? Eta horrela hori da asuntoa. Ubunturen irudi baseak igual 1 mega ditu edo 80 gehiolako zer. Orduan, kontuan hartu behar da hori ere bai, irudi, kontainer pila bat martxan jartzeko momentuan. Baina, ikusten dezute, runekin esaten diogula, komando normalak exekutatzeko. Apache instalatzen dugu eta bar, ban. Honen intentzioa da WordPress bat montatzea. Honek eukiko du berez Apachea eta PHP eta herramienta batzuk, Node.js eta WP-CLI, gero hitz egingo dizuet horri buruz, pixka bat. Instalatzen zaio ere bai, Rancher Compose herramienta, eta gero definitzen zaizkien behar gauza, esaten diogu 80 portua eta 443 ere bai publikatzen dituela. Ad horrekin egiten dugu gure build entornoan dauzkagun fitxeroak sartu irudia barrura, ez? Orduan horrela, lortzen dugu konfigure webdav conf eta horiek denak gure repositorioan daudenak sartzea irudian bertan. Sartzen nion hostetan ere bai niapa bat bezala, zen nik ez neukan hasiera batean DNS-etan jarrita gitena eta hori dena, así que ikuste zuen jolastu daitekela Ubuntu normal bat izango bezala.
Eta gero komandori azkenekoa da irudia martxan jartzen dezunean ejekutatuko litzatekena. Orduan, berez, saiatzen dena da kontainer bakoitzan, irudi bakoitzan zerbitzu bakar bat eukitzea. WordPress bat instalatu behar baldin bagenun, eukiko genuen kontainer bat Apacherekin, beste kontainer bat PHP-rekin, beste kontainer bat WordPressen datuerekin, beste kontainer bat MySQL-erekin, ez? Dena dela, demontan, digamos, PHP eta Apache hemen daude, baina MySQL bai gero erakutsiko izuet, erabiltzen dugula separatua. Hasiera batean, komando de entrada zeukan supervisorra ejekutatzen du, azken finean, prozesu bakar bat dago kontainer barruan edo lortu behar da. Orduan, berez ere ez dago inungo supervisorik, ez dago init, ez dago ezerrez, ez? Orduan, jendeak erabiltzen du, pues igual, supervisorra zure prozesua begiratzeko eta zure prozesua petatzen baldin bada, igual, zure supervisorra ere bai, eta orduan, bueno, berez, askotan adibidez PHP kontainerrean ejekutatuko zenuke PHP FPM, pam, zuzenean, ez daemon bat bezala, baizik eta zuzenean, engines eta horrelako historiak ejekutatzen dituzu zuzenean. Hola, kontainerranen loga, ere bai da berez zure enginesarena, eta hori dena. Besteak beste. Orduan, interesgarria da azkenean, komandoakin berez, esan didezagokegu supervisorri exekutatzeko konfigurazioa sartu diogunak gure repositoriotikan, baina, ere bai, sartu didezagokegu segatik ganez beste script simple bat, hori da, nik erabiltzen dut, bai, osea, komando originala, baina nahi dut ere bai, tau config, bla, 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 egitea. Tau da, froga hauetan eta hori dena, pues, ari nahi sortzen horrelako komando bilduma bat, osea, errazteko eta hori dena, gero igual erakutsiko izuet. Orduan, berez, karo, nik nahi nun alde batetikan martxan jartzea Apache eta hori dena, baina lehenago nahi nuen ejekutatzea komando bat konfiguratzeko WordPressa. Berez, tau config horrek egiten du, erabiltzen du wp-cli, eta, bueno, bastante ondo dago, baina, bueno, horrein esplikatuko izut bizkat. Vale, a ver, orduan, bueno, berez hori da asuntoa. Definitzen dugu Docker file bat, eta gero, hor dauden, kanpotik dauden guzti gauza horiek dira, gero sartzen ditugunak irudian, Docker file horrek egiten ditu sartu irudiaren barrura. Eta hori, azken finean, leheno komentatzen nizuena, nik Node.js erabiltzen dut, batez ere. Eta azken finean, kontsola komandoak sortu daitezke oso errez. Osea, hashbang, bin user node, eta hori sartzen duzu user local bin en no lo que sea, eta ja daukazu hor tau. Orduan, berez ere bai oso komoda da, eta noderekin ere bai egin daitezke horrelako gauztatxoak. Orduan, berez honek egiten duna da, download izango zen WordPressa jetxi, WordPressa konfiguratu, hori bestatzen nintzen elbideak eta datu basean aldatzeko, ez? Gero esplikatuko izot. Pluginak instalatu, deploya egin eta bar. Baina, azkenean honek deia egiten du alde batetikan wp-cli eta beste aldetikan rancher composera. Da, lako rap errantzeko bat, erraz gero erabilializateko. Orduan, zentzu hortan ere bai hartzen du tau eta sartzen du kontainer edo imagenaren user bin lokalen, eta ez user local bin, eta orduan ja, kontainerrean bertan, entry pointean, hau izango zen, gogoratu, komando hau deitzen dela, imagena edo, imagenak sortzen duen kontainerran martxan jartzen danean, ejekutatzen du hau, eta honek ja tau eukiko du bere pazean eta hori dena, orduan ez dago inongo problemarikan. Bale. Orduan, guazen orain,
Hau izango zen gure basea. Eta berez, ontatikan sortu ahal izango genituzke beste WordPress proiektu guztiak. Hau izango zen adibidez, test. Vale. Hemen da esplikatzeko hori, GitLab CI YML ikusten dugu, hor definituko dugu GitLaben CI prozesu guztiak eta horiena. Daukagu Docker file bat ere bai, zeren azken finean guk nahi dugu gure proiektu hau gero bere irudi propioa sortzea. Eta gero, Rancherrekin hitz egiteko Docker Compose eta, bueno, Docker Compose azken finean Dockerren funtzionaltasun bada, Bara, bueno. Eta gero, eta JSON, froga batzuk egiten ari naiz, esplikatuko ez dut pixka bat, ez ni joa inora ere ez, baina, bueno, plana izango zen, ala nola proiektuan zuk definitzen duzu ze dependentzia dituzun horrela, eta zuk hau ja, esatezu, build, eta sortzen dizu WordPress hori. Arazoak izan dituzen, bueno, WP-Click erabiltzen ari naiz, baina WP-Click ez dauka adibidez WordPress bertsio zarragoak. Saiatzen naiz deskargatzen 4.6.0 eta ez dit deskargatzen, ez? Orduan, WP-Click ondo dago, baina ez dizu ematen ere bai gero, osea, ez? Orduan, bueno, hortxe nabil pixka bat horrekin. Azken finean, tau horrek, node fitxategi horrek, irakurtzen du hau eta ejekutatzen ditu WP-Click asuntoak eta horiena. Orduan, atodan letxe, hau da GitLab CI, eta hemen definitzen ditugu faseak, eta berez, bueno, hori, bale, stages, variables horiena, hemen, build proiekta hauek dira, berez, lanak, lan ezberdinak. Test proiektu izango zen bat, build proiektu izango zen beste bat. Orduan, stage build, gainera stage builda lehenengoa, orduan imaginatu. Claro, stage build, GitLab CI, aprobetxatu da dezakezu, bueno, runnerra, tareak ejekutatzen dituenak Docker bera erabiltzen du. Orduan, exekutatu dezakezu zure movida hauek esaten diozuna, zuk nahi dezun irudian, ez? Orduan, nila zuzenean esan diezaioket, nahi ez dela, hau exekutatzea hemen datorren script hauek, baina nik leno prestatu dedan imagen horrekin, ez? Zerbitzu bezala, gehitu diezaioket MySQL, horrek hartzen du beste Docker MySQL irudi bat martxan jartzen du eta entxufatzen dio gure WordPressa, edo, bueno, gure irudiari, eta izango zen MySQL. Hostean edo, bueno, DNS-ak emango dizu MySQL idatzita, ping MySQL, pum, izango da container hori. Variable entorno ingurune aldagaiak sartu daitezke, zuzenean horrekin kontrolatzen ditugu, adibidez, MySQL-ek sortuko duen container horren root passwordra eta ez dakizzer eta ze database izena eta hori dena. Tags hauekin, esan diezaiokegu GitLab CI honi ze GitLab runner edo ze lan exekutatzaileetan eukitzea ezkegu desberdinak mota ezberdinetakoak. Eta hemen, gutxi gora ere bai, komandoak dira oso normalak, zuzenean idazten dira. Eta hemen dago beste fenomeno bat, dara artifacts, orduan, zure komandoak egiten dezunak, kontuan hartu, karo, tau daukagula eta horiena, zeren atzetikan prestatutako irudi horrekin gabiltza. Horrek, sortuko luke, basikamente esaten diot, deskargatzeko karpeta batean, WordPressa, nik esaten diotan bersioan, deskargatzeko, bueno, orain pluginak da horiek ez baizik eta konfiguratzeko, horrela wp-config bak sortzen dit, eta hori ondoren, oso ondo. Eta artifactsekin esaten diot, hartu jazu karpeta hau eta gorde jazu. Orduan, ja karpeta hori urrengo build faseetan eukiko dut. Urrengo fasea izango zen test. Kasu honetan, broma bada. Berez ere bai, oso potentea da, MySQL-ak zertatu daitezke, euki ditzazkegu MySQL irudi kustomizatuak gure datuekin, espezifikamente webgune honena adibidez,
eta entxufatzean, eta testak egin, eta datu basearen kontra, eta hori dena, oso potentea da. Eta gero, build image, azken finean, hemen, bai, pues esaten dut, hemen daukat, beste runner bat, zen azken finean bizkat beste sistema, ezin dezu Docker, build Docker egin Docker baten barruan, ez? Orduan egin behar duzu beste zerbitzari batean, edo erabili, pues, imaz, konsola edo shell runner normala. Baina hemendikan bai, Docker build egin dezake dela, claro, Docker build honek egiten du referentzia, Docker file honi, build kontestuan dagoelako, ez? Orduan, zuzenean hartzen du WP base, gehitzen dio, ja, aurretikan egin dugun, sortu dugun artifactory, hemen ez dugu build egiten da ezer, zuzenean sartzen diogu, eta listo. Orduan, honekin, irudia sortzen dugu, eta irudia puseatzen dugu GitLabeko irudien erregistro propiora, badukala bat, berak. Orduan, hemen Docker erregistro pribatua dauka GitLabek, eta oso ondo dator. Orduan, hau egin da gero, ja, etorriko zena izango zen deploya egitea. Eta deployak egiten duna, esan rancherri, pues, exekutatu rancher, oza, Docker Compose. Emaia zu zerbitzu bat datu basea dela MySQL iruditik anta hori dena, eta sortu jazu www dela oraintxe, bueno, sortzen ari egeran edo sortu dugun irudi hau variable hauekin. Project namespace, project name eta build ref name izango zala ze tag edo daukagun, edo ze branch den. Orduan, dena amaitzeko, eta hau izango... hau ez daukat, me kaguen. Bueno, orduan, indezaket a mano. Eta GitLab CI hori pipeline horiek exekutatzen dira pushak egiten dituzunen eta horiena. Baita ere, kanpotikan API bidez eta ere egin dezakezu. Orduan, bot txiki bat prestatu daukat, berez ere GitLabekoak integratuta dauka Mattermost izeneko chat Slack antzeko bat. Eta orain modan dago comp dev, nara, conversational development, orain degan, DevOps ez dakigu zer dan, pues hori ja, vamos. Orduan, berez hitz egiten zoaz, eta horrela da. Ba, bueno, bai, azken finean, txatean, nik imaginatzen da froga egiten, pues txatean daukagu taldea, kasu honetan WordPress namespacean, ez? Eta eukiko genuen txat gela bat proiektu bakoitzeko, eta zu horrea zoaz, eta esan didezakezu, haizu, bot, emaidazu, sortu jazu feature branch bat olakoa, eta emaidazu WordPress edo plugin honekin edo besteakin, eta egingo zuen. Orduan, egingo dugu froga, eta honek egingo zuna zen, berez, ari nintzen bentsatzen, ala nolako rollo pestau, plugins, bla bla bla, ez? Eta hemen emango nion. Hori, ez? Orduan esango zema, instalame Labels Maker. Berez, ari naiz jokatzen labelsekin, eta hemen jartzen baldin badiot taubot. Prozesu guztian martxan jarriko da. Esperoet. Bai, hori da, hortxe. Orduan botatzen dugu, bale, ok. Sortu dugu branch berri bat, ikuste duzu ja integratu dela hemen related branch, isuearekin dago ja tal, eta esaten dugu pipelinea da martxan dagoela. Guazen pipelinea ikustea, daukagu build, test, oain testean dagoela, gero build image, eta gero ukiko genuken deploy. Pipelinea eukiditzazkezu hain bat lan, denak paraleloan exekutatzen dira, baina cleanup hori adibidez, definitu ezakezu batzun akzioa manuala izatea. Orduan, olakoak jarritak gero,
GitLaben interfazean bertan daude botoiak nuntzuk exekutatu ditzazkezun zure pipelineko fase batzuk. Eta gero ere bai, GitLab CI YML hortan ere bai, esan diezakezu gauza batzuk egiteko segun ze branchean zauden, edo bestean, orduan, def edo feature branch guztiak automatikoki deployatzen dira, baina master da manualki, ez? Adibidez. Izten zaizu bukararaino, dena martxan dago, baina nahi baldin badezu produkziora azkeneko hori, hori ja izango zen manuala, adibidez. Deploy image. Orduan, berez, ni baldin mani joa izuera bena, honek esango zin, jazta, hemen prest dagoela. Eta arrantxerri eskerrak, ez dira denbora eman esplikatzeko. Hortxe da. Baina aldatu dit, zeu zein dit. Eta azkeneko aia, jak ez damos, bai, WebDAVaren asuntoa hori, berez ere bai, Apache eta WebDAV moduloa eta martxan jartzen du, orduan honekin zuzenean eta passwordezak juntzaitezke zure Nautilusea o lokezea, montatu, eta dukazu WebDAV bidez zure WordPressa editatu dezakezu, eta gero gitean puseatu eta movida guzti hori. Osea, da pixka bat garapena eta eukitzeko ere bai beti azkeneko gauza, eta oso erraz eta hori. Eta bentaja handi bat ere bai, web daba igual, beti interneta behar dezu, irudi hauek jetxi ditazkezu zure lokalera, zure ordenagailura, eta lana egin zuk lasai oso, eta gero, ez nahi, bi modutan egiteko aukera dagoela. Orduan ja, hemen ere bai, pipelines, environments, eta hemen daude, environment besteak ez, master, no zen, eta azkeneko izango zen froga, ez? Hemen ja bukaeran, eukiko nuke clean up, eta nik usiko ez duten nola esekutatzen den lan bat. Sin más. Orduan. Ez que aldatu dit enlazea. Hemen portal kautibo horreko dena darakoak. Bueno, sin más, hori da, berez ere bai, nola GitLaben bertan integratu dezakezun gero borratzea, eta, bueno, bez hori. Rancher ez dit denbora eman, baina pasada bada. Oso, bai, oza, etorkizuneko movida bada, bai. Hor bada galera bat. Bai, eskerrik asko itzaldizagaitik. Datuak nun eukitzen dituzue? Dockerrekoak? Kasu honetan MySQL-a. Da kasu hor MySQL-ean irudi bat. Bai, honetan zuzenean utxa neukan. Horregatik esan dut. Funtzional jartzen duzunean, produkzioan jartzen duzunean, MySQL kontainer bat egongo da, eta datuak kontainerren barruan, edo kanpo datu kontainerren bat. Kontainerren datuak volatileak dira, orduan beti montatu behar dezu. Eta bain erabiliko duguna da NFS. Eta Rancherrek dauka zerbitzu bat, Docker volumenak egiteko, bai NFS, Amazonen ez dakit zer, eta historia besteekin, eta kudeatzen dizu oso erraz, bai. Da, arazo nagusietako bat hori da, datuen, baina... Galdetu dizut, ze guk erabiltzen dugun plonekin erabiltzen, ezagutzen ditugu batzuk erabiltzen dutenak Docker horiek kudatzeko, eta erabiltzen dituzte datuentzat bakarrik diren kontainerak. Bai, hori da, bai. Bai, hor dago volume from, orduan zuk hartu dezakezu beste kontainer batetik datuak, kargatu dezakezu volumen bat, orduan zuk dagozu MySQL-a, baina barlib MySQL dago beste batean, eta hartzen dezu volume from. Horrek zitezu zuk eguneratu dezakezu MySQL, eta zure datuai berdintzaie. Baina, gara, zure datuak gero, mazte balere, gordetzea, zeren hor daukala ona, adibidez, hori, irudia, MySQL Docker hori hartzen baldin badezu, eta igotzen baldin badezu developer, osea, esan zuk pipeline honen ostean eukiko dezu atzoko, ez, osea, da,
eta VP Clearen laguntzakin azkenean, bueno, dala search and replace datu basean, pues, egingo genuke aldatzen dio, claro, nik ematen diot isuearen izena edo brantxaren izena ez dakiz zer dep, eta horrekin aldatzen dizkiogu datu basean webgunearen, ez, bere URL erantzuna izateko, eta gauza horiek, eta bueno, pues, hor dago. Produkzioan dakazu? Ez. Baina hortara guaz. Eta ez WordPressakin, beste movida potenteago batekin. Osea, WordPressak azkenean bastante erresa da. Osea, ez da inungo garazorikan. Baina, bai. Claro, ez que ematen dizu aukera ja, hor rantxerrekin da horrela, ja, azteko pentsatzen gauzak, alo, eta honena da, dena idatzita gelditzen dela. Eta dena hori egiten dagoela, eta Ansible daukana da azkenean bere lenguaia propioa duela. Ez? Nik hori da azkenean, zaude, eta ikasi behar duzu ere bai pixi bat Ansibleren modua. Jo, Dockerrekin eta GitLab-CI-ekin da apt-get install, ez dakiz zer, eta izan zure eguneroko komanduak erabiltzen. Eta horrek kaina ematen du, osea, velozidadea, nik uste, eta Ansible erabiltzen dut, baina izango zen ja igual, rancherren hostak gehitzeko, providing hori egiteko, eta behin ja, entxufatzen denean automatikoki, ja, beste automatismo batean zertzen zera, baina bai. Docker eta nire nintzen Docker zalea, zeren enpresa bat dago atzetik, baina ezin da eskabatu. Beste norbaitek? Bueno, bestela, aurtengoa bai emango diogu amaiera, espero errepikatzea, eta hortan banatuen posta, bueno, aldatu ditugu emailak, eta espero hemendik, bueno, intentzioa da hemendik 2 urtera behintzat egitea holako beste bat, espero zaituztegu bilera horietan eta ekibero horietan, baina gaurkotan, inurri lanean egon diren Irati eta bere lantalde guztia, eta Laioseko jendiai, eta atzian egon dien guzti horiei, janaria prestatzen eta bestea egiten, horientzako azken txaloa, eta zuentzako islari eta hierretan ibili izatenak, eta gaur etorri izatenak. Eskerrik asko, eta horren berte.